Magaldetu duzutaz, danik ez dakit. A red song takes a red man to sing a red song, worried now, but I won't be worried long. I went across the river and I lay down to sleep. I went across the river, I lay down to sleep. I went across the river and I lay down to sleep. When I woke up, I had shackles on my feet. Hey, you know, some of you know this song just as well as I do. Nik pizza sigara izan nahi dute. Ni ospitalean nagoenean zuek ere bidali txokolatezko tartak nere gelara, Zu bazpade zaitu ospitalera. Hori egia da. Venga, musika eta txokolatarekin lotura duen beste bat. Gaurko egunez jaio zen Wolfgang Amadeus Mozart, austriar konpositore handi eta emankorra, 600 obra baino gehiago konposatu zituen, haietako asko musikagintzaren gaiurtzat hartzen direnak. Austriako gastronomiako gozo tradizionaletako bat da Mozartkugelne, Mozarten bola euskaraz. Paul Fürste gozogileak sortu zituen 1880ean, Wolfgang Amadeus Mozart konpositoreari egindako omenaldi gisa. Fürste gozotegiak artisaueran eta jatorrizko errezetaren arabera egiten jarraitzen du gaur egun. Baina tamalez fabrika ixtera doa. Salzburg Chocolate enpresak porrot egin du. Besteak beste, gozokiaren osagai nagusitako baten kakaoaren prezioa oso garesti dagoelako. Gorakada horren arrazoia Afrikako herrialdeeko ekoizle nagusiek hala nola bolikostak edo ganak klima aldaketaren ondorioz jartzen dituzten lehorte handietan dago. Lantegiaren itxierak 1897tik postra egin zuenak eta urtero 57 milioi bolari irtera ematen zionak 75 langile kalean utziko ditu. Eta musikatik literaturara, gaurko egunez jaio zelako Lewis Carroll, idazle, matematikari eta argazkilari britainiarra, mundu osoan ezaguna Alice's Adventures in Wonderland, Alizaren abenturak lurralde miresgarrian idazteagatik. 1865 argitaratu zen Alice's Adventures in Wonderland izenburuarekin eta John Tennieleken marrazkiekin. Arrakasta eskergak bigarren zati idaztera behartu zuen Through the Looking Glass and What Alice Found There ispiluan barrena eta Alicek anarkitu zuena. Ordutik milaka egokitzapen egon dira. Tartean, Alicia, asmatu. Txokolatea. Txokolatezko munduan. Ikusten, txokolatea, everywhere. Everywhere. Oraindik ez duzu tripako minik, ezta?
Entzun hau, gaurko egunez 2015ean zendu zen Pilar Prieto Rubio. 111 urte eta 59 egun bizi izan zen bizkaitarra. Hego Euskal Herrian luzaruen bizi izan den pertsona da. Eta han beste bizitzeko sekretuak zein den. Txokolatea. Pilarrek 110 urte bete zituenean, festa handia egin zioten eta ospatzeko menu berezi bat eskatu zuen. Zerrato gaztasendua, ardo txato bat eta txokolatezko tarta. Hiru laukoko txokolateak alperreingo do lauko. Hiru laukoko txokolateak alperreingo do lauko. Ona gorriak salduagatik ez dokusua galduko. Ona gorriak salduagaitik. Eta zainago, ea Inigok bere unpopular opinion horietako botatzen duen eta esaten duen ez zaiola txokolatezko tarta gustatzen. Bueno. Horrelakoak egiten ditu Inigo, baina tira, gaur horrelako iritzietaz hariko gara Subway Text Instagramen kontura. San Madonuz harindu elkartasun festa ospatu zuten asteburuan Etxarri Aranatzen eta antolatzaileekin hitz egingo dugu. Auzolanean antolaturiko euskal preso eta ieslarien etxearen aldeko ekimena 2016an sortu zen, herriaren egoerari erantzuna emateko. Apuntatu, Aurten, Unidad Alavesa, Eskabidean, Juancho Arakama, Brigade Loko, Bulego, El Drogas, Eñaute Loreta, Gatibu, Olaia Ziarte, Nogen, Arnasartukoet, Porrotx, Gorka Ruizu, Zea Maiz eta Zetak igo dira holtzara. Gaurkoan, Leira Jartzagoena, Eule proiektuko artisau etorriko da gurera, ea gaur beste zein proiektu erakusten digun gure artearen influentzarrak. Eta puripurian dauden telesai eta pelikula gomendatuko ditugu astrenero bezala. Entzuleok, urtarriak 27 ditu gaur, eta astelena da, ongietorri bigarren kafera eta urte berrion. Zuekin entzuleok, Eire Maia Manterola, egunon? Egunon. Zuekin Goiuri Ezeizarandi, egunon? Egunon. Eta izketan ari zaizuena aspaldiko partez, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 907 du, adi 1000 dagoeneko atzera zenbaketan dugulako. Goizak 10 eta 18 minutu urtarriak 27 gu hiru zuek 1000 aurrengo 2 orduetan, bat egiteko asmotan ongietorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Ikusi dut lurra zatitzen, lagunak partitzen, sendiak amiltzen, herritasumea isiltzen, eta betiko biluzta biltzen. Lekuko naiz, nintzen, bihar pagolan gaur miarritzen, bizigabea eraikitzen, eta barneko bizia hiltzen. Nik nahi nuke tokiko monetan paga gure laborantza eta bere ganbara, ustelak epaitu herrika balkadan emana ez dena hartu behar ez da bat. Itxasoan, bidasoan, urtanta bat baino ez gara, karrikan naturalki bizi ez bada, ikastolak ez du salbatuko euskara. Gure kostan, zenbat koska, gazte kospa, badatozta, irautea ez zaigu gutxi kosta, harimakozka egiteko diosta. Ez dugu errezeta gure errezeta batea txezeta, nahiago bigeta bebeka erreta itxaso izan. Ez da orain arte bigarren kafean jarrita denuen Odei Barrosoren azken lan hau animalia.
Baina hemen ere unpopular opinion eta egi mordoa ondo errimatuta eta ederki kantuan. Ea odei gure entrevista akustikoetara berriz ere gonbidatzen dugun eta bigarren buelta hori egiten dugun berarekin. Gure txatean hementxe diote egunon gaztiak ongi etorri Inigo. Egunon ongi etorri ini aste honetan ikusiko gea fijo dio Gorkak. Bai, erantzungo dizut Gorka, ostegunean itzordo dugula, baino ostegunean esan ezinekin kontzertua daukat ere, eta begiratu behar ditute ordutegiak ondo, baina kaso egingo dizut Gorka, kulturzaztetik entrevista daukat Gorka Santestebanekin, entzuleok, eta pulamentu egingo dizut, orain pixat aterrizatzen nabil. Nire maite dut da, feroz sariak ze gustua ikusten berriz ikusi dut Kerer, urteko telesaia, eta gora eran buru. Bai, urteko telesaia zalantzari gabe. Bai. Eta beste maite duta, ditut larun batak, egun guztia Gasteizen vegetariano baten bazkaldu, tabernan kafe hartu, idazle bati begira, eta ondoren herrin itoitz dokumentala ikusi. Ederra. Jo, Gasteizen vegetariano batean bazkaldu eta idazle bati begira. Idazle bati begira zen nahi duzan. Ze idazle. Nik uste izango zela, parralen, Beñat Zalduari begira. Nere hipotesia. Gaur bai koreografia aparta diote. Iban Zaldua. Iban Zaldua. Parral esan beharrean Parrat, Iban esan beharrean Beñat. Piskat patxal etorri zara zu, Bai. Inigo gogotxo etorri zea, bai, noski, gogoikara garria nuen, dagoeneko hemen zuekin bigarren kafean aritzeko. Goiuri, ze eiten zea? Zea initzen iten, bai. Gimnasia ritmikoa? Eta gero indiokorre goiuri bizar da beroketak ala koreografia jarraipena. Ez, ni ari nintzen puntu ekstrak lortu nahian. Nik jarraitu egin dut dantzarekin, pauso berri batzuekin, ea, behingoagatik, 10-etik gorako puntuazioa ematen didazuen. Ene lurra du maite, ebatxirik, ebakirik. Ene lurra du maite, baiturik, zatiturik. Ene lurra du maite, animalia naizeta. Ene lurra du maite, maite. Eta mendi diote ona tope odei, tope odei zalantzarik gabe. Guk maite duten tarteari egin bar diogu lekua, eta nik maite dut mordoa dakartzate nerekin, bat esaterako kantu honi. Con la tarde ron, ya estamos en la calle, sal de tu balcón. Zeinek esan bartzidan niri pasabar nuela nere migranteen bideko dokumental grabazio honen denbora asko, bat bani entzuten. Baina azer izkotzarra egin nun kabroiak. Bere film laburra ikusi duzue? Debi tirar más fotos. Geroko gomendioen tartean, hori ere sartuko dut. Esplotatu init buruak. Osa, nere bizitzan bat bani pasada izatetik, bat bani, sin más, ondo, hor, huepa, ze pasatzen. Bai, eukiu... Zeina tipo hau, osea, ze... Glow up. Ze korto puxka egin duen. Ez da egin Imanol González Gurrutxaga ikusi duen, baina ikusi duzu, ondo Imanol, guapo, ez da? Ondo. Gero aipatuko dizuegu hori, gero aipatuko dizuegu joan den ostiralean ere bidean film laburraren estrenu prozesu horretan jarraitu genuela, ze film laburra estrenututa bazegoen, baina oso modu goxoan egin genion harrera film laburrari, Lazkaoko arerian, UE Zineman ere aritu zen arratsaldean, bidea egiten dabil eta gero Imanolekin aipatuko dugu. Baina nire maite duten artean dago zuek aipatu duzu Goiuri, ean ere unpopular opinionen artean egon ziteken txokolatezko tarta ez gustatzea. Bai. Eta hori ez da. Egia da, enaizela tarta zalegia, txokolate zalegoa naiz, baina txokolatezko tarta on bat, 3 txokolateko horietakoak. Hori onena da. Eta galleta behian, Eta txokolatea eta platanoa sartzen badiat ere, maravilloso, oso ondo. Baina, gogoratu naiz horrekin, bidaiantziar asko gogoratu naiz zue biokin. Ez dut esango baitzetik gertu egon naizenik, inondik inora. Baina, ni baitzeko arriskoan nolabait, bazegoen narkotrafikoaren herri batean zaudenean, kazetari bezala, zure drona etzaienean gustatu gaitan iztei, gauza hauek pixkanaka kontatuko ditute. Egunen batean, gonbidaturen bat erortzen zaigunean egingo dugu autoentrevista bat, eta kontatuko dizkizuet xehetasun asko. Gaitanista gaipatzen duen bakoitzan, zuek gaitak imaginatzen dituzu eta parra egiten duzu. Edo Angel Gaitan. TikTokerra. Bani dietzi da, inbesteko grazia egiten esantzia de, amigo, zemolo gaitanistas. Apa. Motor bitan gaueko amaiketan ondartzan doan da, kuelge la llamada. Bale, banua. Baina tira, eta pentsatzen nuen, nolabait aukera banu komunikatzeko,
badaukagu paktatuta bigarren kafeko, nik zen, gutxienik Goiuri eta Eirerekin, nik nola komunikatu munduari, inork zalantzarik izan ez tezan, baitu nautela. Bai. Zugo goratzen zara, Eire? Ez kontua zen, zer Zer idatziko luken. Eta mezua zein den badakizue? Buah, zeintzan. Kafiatzezula gustatzen. Hori da. Aha. Bueno, beti daukat aukera baitzen manaute, nonbaitetik nolabait komunikatzeko ez dut bat ere maite kafea. Eta Goiuri edo Eire konturatu beharko dute, ez dela lo normala, hori ez dela broma bat, baizik eta mezu subliminal badela. Aizu horrek pake pixat ematen ziren, bueno, baitu izan ezkeo, badaukat, paradogikoki bigarren kafean hitz egin duguntaz. Bai, egia da. Hori lehenengo maite dut, ze pilo dauzkat. Eta zurea zein da, Eire? Kostau zait, bilatzia, baina bidean etorrela okortu zait. Atzo igande goxua eukinun, eta nera amamak garai baten amamanean beti itenun iazte buru amamakin loze, beti nahi nun amamakin da espanitza joten neharra esasten itzan. Eta goizero krepak preparatzen eskin hola. Fin-fina, bere errezeta tipikoa, nutelakin, oian gozaltzen un nintzan mimada hori, nire main karakter garatu gabeko hori garatzen aizan momentu hortan. Eta atzo deitu nien, eta amamak esan zin errezeta zeintzan, eta hain nintun. Eta, izan zan. Hor, frigorifikoan sartu dituen oieko Goiuri guretzat dira. Ez dia, gero ja, ez dia honak gehatzen oztuta. Pentsan unek hartzea baino, eta dana janitun, eta usai karakteristiko hori dakaena, eta mantekia usai hori, eta amaman errezeta hori, beti zati eta mama, idatzi jasu errezeta da ez, porque memori ziteula. Baina, bueno, atzo esan zin, idatzi zin, eta oso zoriontsu, nintzin, egia esan. Ei, zergatik bi alde, denei egin aldikute galde, zer da iparralde, hiru lurralde, daude orotara zazpialde. Nire beste maitu eta kontatuko izut Goiuri. Bai, bota. Jo nintzen Mexikora, handik Kolombiara eta handik Panamara badakizue. Baina jakin bare badakizue, Mexiko nire bigarren aberria badela. Nik han esaten dien ni eusko mexikarra naizela. Eta gainera, ni asko joaten naizen lekuan, eta ez da bat ere turistikoa da jendeak ez du ezagutzen, Torreon, Coahuila, Zaragozan, La Lagunan, han euskal jatorri asko duten, naiz eta ez dagoen diaspora sentsaziorik. Baina badago La Laguna horretan, Durango barnean hartzen duen, askori nik aipatu diet orain aizuet Durango badakizue, nondik datorren, ez da? Oso graziosoa da, ze postalekin jodituen kontzertuen artean lehenengoa zen Durango, Euskal Herrian da bigarrena Torreon, Mexikon. Torreon, Mexiko eta Durango, Mexikoren artean 1 kilometro ere ez daude. Ikusi zuenean lagun mexikar batek, güey, pero tokasten Durango antes, anik ez Euskal Herriko Durango. Bueno, beraiek ere badute olako movimendu independentista bat, La Lagunan, batez ere Mexikoko administrazio barruan edo kokatzeko, baina pixkat horrezea batetan, nik beti izaten diet, eusko mexikarra naizela. Bueno, 6 aste pasa ditut kanpoan, iritsi naiz etxera eta etxeko portalean jatetxe mexikarra montatu diate. Egia da. Bueno, ez da, bigarren etxea indizu aurrean. Bai, ez da gita aste lehenetan ematen duten, baina uste dut gaur faltzeko plan hona izan daitekela. Ez dut emango. Ez dut uste. Gainberan dago, orokorrean, gure herria orokorrean eta Tolosa zehazki, aste barrenean, bai, zelarun batean bazkalteko tokirik etzegoen Tolosa guztian. Beteta zegoelako. Dena beteta. Beraz, badakizu zein den topatu duzu, hemen kausa ondorioa. Lehen astelenetan azoka egoten zen, eta jatetxe guztiak irikita egoten ziren. Baina astelenetan ez dago azokarik, eta jatetxeak itxita. Larun batetan azoka badago, jatetxeak irikita. Goiuri, 40 urte betetzera noa. Duela 15 urte ere astelenetan ez zegoen azokarik. Eta jatetxeak irikita zaudek. Baina ohitura horrengatik, Bai, ohitura txarrak hartzen ari gara. Pintxopotea, larun batetako bazkariak eta ostialetako afariak. Hori bai, unpopular opinion, Bai, gure gizartea energia kolpeetan mugitzen da, eta energia kolpe horrek iraunkortasun gutxi dute. Zita ze proposatzen duzu, larun batetan jatetxeak istea eta astelenetan irikitzea? Ez, proposatzen dut bizitza soziala egin beharko genukeela, zeharka eta egunero gure bizitzetan, eta ez kapitalismoaren legeek edo kapitalismo kutsua duten joerek inposatzen dizkiguten moduetan. Eta ostegun batean ikustea ez dagoela aukerarik taberna batean sartzeko arratsaldeko 7etan, baina ez dagoela arima ziztrin bat kalean gaueko 10etan, hori oso tristea da. Astelenetan jatetxe mexikar batera joatea afaltzera, iraultza egitea da. Dudari gabe. Erabat iraultzailea da, eta hori zerak
Olaia Intziartek ere abesten du, astelenetan. Astelenetan, bai. egia. Ze kantu txarra. Eta gaina da, uste dut, Olaiaren argitaratu zuen lehenengoa. Lehenengo kantua, kantu arraro bat. Bai. Atera zuen hor, ez dakit bera den umetako argazki batean txakur batekin, lagunekin bera izango da, ez da? Eta bai, bazen, Olaiak diskoren bat omen dakar, eta ezagutzen genuen musikari bezala zebilelako, ikaslo orobarekin, da imagenderekin, eta baino, aber zer egingo duen, ez dakigu. Eta, 3 urte beranduago pentsan, ondagoen Olaia Intziarte, Jode, merezita. Neskatza duten mutikoa lutsatua disforiarekin. Zein da zure maite dutago, Juri? Begira, atzo gertatu zitzaidan. Amak deitu zidan, mugikorrera, eta nik sanuen, oi ama, zer du emakume honek orain. Santzen, ai ama, Ai ama. ondo santzen nion, bai. Zer ote du, oraingoan Maria Angelesek. Eta gauza bat kontatu nahi zidan, eta bakizue zer kontatu nahi zidan? Lortu zuela, berak bakarrik, etxeko wifira konektatzea, mugikorrarekin, 4. saiakeran, berak etzekiela wifiko pasaitzean, maiuskulak eta minuskulak eta horrek eragina zuenik, orokorrean interneteko hizkuntzan edo ordenagailuaren hizkuntzan horrek eragina izan zezakeenik, eta azkenean 4. edo 5. saiakeran lortu zuela etxeko wifi sarera konektatzea bere mugikorrarekin, berak bakarrik inorren laguntzari gabe, eta ditu zidan kontatzeko. Eta nire maite duta hori zelantzari gabe, bere ilusioa, ze berak esan zidan, nik ez zuen sinesten nire amak, berak lortu zuenik. Ze nire amak ez du, orain gutxira arte ez zuen mugikorrik, orain hasi da, badauka WhatsAppa, baino nahi gabe mugikorreko lehenengo pantaila horretan WhatsApparen 7 ikono ditu orain, zapaltzen du WhatsAppa eta nahi gabe kopiatu egiten ditu, ze akzeso direkto horiek, egiten ditu horrelakoak, baina ari da, pixka bat ikasten, eta orduan bera oso arro zegoen. Eta orduan nire izu arro nago, eta oso politia iruditu zitzaidan, eta ia esan, begira, ze kontuak, Ze ona. Nik empatia osoa zura marekin, Nila arrakala teknologikoa sentitzen ari naiz. Hemen azken asteotan, oianera murgildu behar nuen hartan, portatila Bogotan utzi nuen, lagun baten etxean, eta oso maleta txikiarekin, batez ere material ikusentzunezkoarekin, baina nola enuen aukerarik izango, bakapa egiteko eta txartelo gordetzeko, eta humedadea, eta ibaiak, eta arriskutsua zen portatilarekin ibiltzea, enuen eraman. Eta azkenean den atzeratzen joan zen, badakizue, ez da egita, 15, 16 egun pasan dituen portatilik gabe. Eta mobilarekin, hainbat gestio egitea, burua uste latza da, ze beti dago, desplegable bat zure menu horretan, ez dakiz egazkin konpainiak eta nazionalidad, desplegable estabil, nazionalidad inkorrekta da, atzerata. Nazionalidad inkorrekta, noski baietz. Noski baietz. Espainia jarri betzen ulako, nazionalidad inkorrekta. Kontatu nizuen nola lagun kolombiarrak esan zian, eskatu nion lagun kolombiarrari egaldia erosi ezadan, ze nuen lortzen, eta izuetxetik egia zu, eta beste. Eta lagun honek, badakin ere sensibilidade politikoaren inguruan, eta horan galdetu zian, oye, pero ¿y qué pongo en nacionalidad? Tienes que poner española. No mames, jarri española. Eta horrela... Zure zapalkuntza sentituzun behak ebe momentu. Bai, eta oso poliki izan zen bere mintxiki hori ikustea, ez? Bai, osea... Que puta! Onartu barra daukagu, eta bai, todo besterik. Izajoa. Tira Leira jartzagonari ere galdetu beharko diogu zein den bere maite duta, ez? Bai, noski baietz, hemen dago. Egunon, eta egunon, Leire, egunon. Ni pixkat gaine erlazionatuta ekarriet geroakin. Eta netzat placer bada, ceramikasko plater eder baten baskaltzea. Edo ceramikasko tasa eder baten kafe goxo bat hartzea. Oso ona. Eta gainera plazerra da, eta ja ezin dut plater normal baten jan, eta baso normal baten kafe hartu, ja kosta egite zaitu. Erabat ulertzen dizut. Bai. Mundu fascinante bada, ni beti zatut onaren oso zalean naizela, orokorrean. Gauza honen zalean. Hombre. Ibala beratxizateko jaio nintzen, eta txiro izatea okitu zait, baino horrelako gauzak ikusten ditudanean ere,
eskerosiko nuke etxeko bakila guztia. Eta noski, ondo egindako eta eskuz egindako plater batek, diru bat balio du, eta normalen batek ezin ditu 15 plater batera erosi. Hori biltzen gara banaka, ez erosten. Bueno, ez dakit leirek banaka erosten dituen, odenak kolpeka erosten dituen. Baina gero, pieza heterogeno horiek eta, ez dakit, mailean lau plater ezberdin ikustea, eta zaiek, erabate darrak dira. Bai, guztiz. Eta horrekin, ekarriat nire gaurko itzalditxo. El corazón dándome pata. Dime, baby, ¿dónde tú estás? Pa' llegarle con Roro, Julito, Cristal, Roy, Edgar, Seba, Oscar, Darnell y Big J tocando bata. Hoy la calle la dejamos esbarata. Borduan, zuzenean jongo gara Leire Jartzagonarekin, badakizue Leire gure influencerra dala, eta aurrekoan argitu genuela, influencerra hitzak ere alderdi ona eduki zezakedela, eta alderdi on horrekin guk behintzat identifikatzen genuela Leire, badakizue Leirek bere amarekin Eule izeneko proiektua duela, sekulako arrakasta dutela, 11.000 jarraitzaile, lehen aritu gara komentatzen Instagramen, 11.000 jarraitzaile dituzuela, eta ez dakit bat bani entzuten ari gara, eta bat banik agian edukiko ditu, ez dakit 50 milioi, baina euskeraz sortzen dituzue edukiak, zuek eskuz egindako produktuak saltzeko eta artisautzari buruz hitz egiteko, beraz, 11.000 jarraitzaile horrelako eduki bat eginda, sekulakoa da, beraz, zorionak, ordan, gure entzulek ja Leire ezagutzen dute, baina Leire gurera etortzen da, Eule proiektuaz hitz egiteaz gain, beste proiektu batzuk aurkeztera, baina nola Gabonen ostean, oraindik ez genuen Leire gurera gonbidatu, galdetu nahi nizun, zer moduz joan diren Gabonak, ze izaten dira, artisauentzat opariengatik, azoka kontuengatik eta garai, ez dakit, lan handiko garaiak, zer moduz joan da? Bai, lan handikoak, baina aldi beren garrantzitsuak baita, gure salmenta handienak garai horretan egoten janak. Orduan bai da lan egiteko momentu bat, baina bai da lan ondo egiteko momentu bat, asko saltzen da garaia dalako. Eta, gu Hernanira joan ginen Dinaguko nomada gaituna azokara, eta, gure estok guztia Hernanin gelditu zen, así que oso posik, bai, guztua. Ikusi genuen, zenuela astirik izan, estanari argazki bat ateratzeko ere, ez? Bai. Azokaren ateak ireki eta hilara zenuela aurrean. Hori da, bai, nomada gaitunen talde motorean aritzen naizen, bai, bili nintzen pixkat, beste sortzaien mailak, eta auki genuen baita arazo txiki bat, eta horrekin gestionatzen, eta bitartan zegoen nire ama, nire aitakin, eta umeakin postua montatzen, gaina nire ama super urduri jartzen da. Estresatu iten da bila bat. Ordu gaia ikustezun jendea basetorrela, eta leire, agobiatzen nabil. Eta zen, lasai, dena montatu arte ez du esan salduko. Baina dena montatu hori bukatu zen azkenengo etiketa jartzen, eta hilara geneukan aurrean. Ordu, argazki gabe galitu ginen. Gaina nik esaten postua Dinaguko azoka honetan, geneukan postu handia jartzeko lehengo aukera, zen normalean postu txikiak izaten dira, lekua txikia izaten dalako eta eta zen, lehengo aldia 3x3 postua jartzen dugula, argazkia, argazkia gabe galditu ginen. Baina, esperientzia marabilloso bat, jende pila juntzan, eta talde motorekoa izan da baita, pila bat eskertu genuen, así que oso posik. Esan dugu 11.000 jarraitzaile, baina esan behar dugu 11.000 eta bat jarraitzaile, ze Gorkak idatzi du oraintxe bertan jazta jarraitu dut. Garrantzitsuena. Falta zen. Eta Gorkak esan du, ni ere influenzerra. Zarantzarik ezken eman Gorka. Gorka ere influenzerra. Orain lasaitzen da kontua pixka bat? Bai, nabarmen. Egia da, gure kasuan, ez? Gure kasuan, gaina enkargu zerrena irikitzeko momentua bezala hartu dugu, ez? Eta orduan, daukagu lanerako zerrenda luze bat, baina egia da orokorrean urtarrileko aldapa denontzako dela. Bai, nabaritzen da denetan, erosteko daukagun almenean edo, baina denean, lehengo baten justo Leire larreta esnekiak hitz egiten hau nintzen eta esatezun baita. Bai Gabonetan ja nabaritzen zutela ja jogurra jeitzitzezela ja kontsumoa eta urtarriako aldapan baita pixkat. Dirua ez dakite biltzen da hor kolokan edo pixkat gastu handia eta gero eta denontzat izaten dela pixkat garai
arraro bat. Bueno, zuk probestu duzu behintzat hilabetea, entzulei izan behar diogu webgune bat Bai, bueno, blog egiteko. txiki bada, ze Bueno. batzuk webgune, eta bueno, trampa pixkatekin blog bada. Eta bai egin nuen pixkat gure lanak aurkeztearen eta enkargu zerrenda irikitzera egin doazenez, pixkat jendei aurkezteko, ze lan eskuratzeko aukera zeukan enkarguz, eta hola, orduan bai, blog txikia daukau. Bueno, barruan entzule izango diogu, urtarria balin bada, artisauentzat hilabete motelena, bueno, asmoa balin badaukazu zerbait erosteko eta proiektuak babesteko, egin dezazuela orain, ze Bai. asko eskertuko dute, eta Bai. zeramikaz hitz egin behar dugu gaur. Bai. Gu zeramika zaleak bagara hortxe ikusten ari nintzen, eta inaguren azoka batean, inigok erositako katilu titontzia, hori da. Titontzia, zeramika zaleak gara, eta uste dut, gizarte bezala geroz eta zaleagoak garela, ez dakit zeramika zaleak bere horretan edo zeramika egite zaleak ze orain joaten zara Euskal Herriko hiri nagusietara eta lehen taberna bat edo denda bat zegoen lekuan orain zeramika egiteko tailerrak daude. Bai, nik uste dut badala, nik egia da eskolan uste dut probatu nuela azkenengo aldiz, Nik ere eskolan egin nuen. Bai, guk ere egiten nuen. Eta ikaragarri maite nuen. Bai, nik baita. Nik eskolan ez nuen zeramikarik egin. Ja, guk bai, eta etxean ditut oraindik, gurasoen etxean hobeto esan da, egindakoak, baina antxo isuak egiten, eta ero plaka zuzenekin ere, bazegon modu bat ola lorontzi bat goran irikitzen zena errexamar egiteko, buztin eta urarekin nola pegamento egiten genuen. Bai, hori da. Gero labean esmalteak, eta bueno, iruditzen zaian mundu bat. Bai, eta gu tornoa baita geneukan eskolan, Tornoa automatikoa? Bai. Ze profesionala. Hori da, goz pelikulako tornoa, ez da? Hori da. Bai, hori da, eta nik uste dut badala modu bat erlajatzeko edo ez dakit deskonektatzeko modu bat, bertan egote zara eskuak jarrita eta eskuak zikintzen eta gaur egun modan jarri dela badaukagulako beharra, ez, gure egunerokotasuneko zurrunbilo txiki horretatik irten eta eskuak zikintzeko. Eta orduan modan dagoela behar hori daukagulako. Eta hoi nik uste dut baita sorkuntza aldetik baita jarri dela modan, eta herri askotan udaletxek baita ikastaroak eskaintzen dituzte herritarrentzako eta bar. Tolosan bertan, badago, eta itxaron zerrenda egoten da. Horregaitik, bai. Tolosan bertan, hasi zen ikasten gaur, ekarriko duten nire sortzaile gustokonetariko bat. Bai. Kiribil Maialen, eta Kiribil Maialen Tolosarra da izatez, eta bere zeramikako abentura hasi zuen Tolosako udalak antolatzen duen ikastaro horretan. Eta bertan ikusi zuen pixkat mundu hau gustatzen zitzaiola, eta gero Debako arte eta ofizioen eskolan jarraitu zuen pixkat mundu horretan barneratzen, eta gaur egun askoitian dauka bere tailerra. Eta han, ibiltzen da, material ezberdinekin, portzelanakin, gresakin, eta gero, errautxakin, eta sortze ditu, marabilak. Bitxia, ze eragina izan dezakean, zuk eskolan adibidez, torno edukitza, edo zeramika ikasteak, edo zure herrian, udalak eskaintzea horrelako ikastaroak, ze agian Maialen Zabaltza da, ez da? Uste dut, Maialen Zabaltzari txikitan galdetu izan bazioten, handitan zer egin nahi duzu, agian ez zuen esango, nik zeramika piezak egin nahi ditut, baina egun batean ikusi zuen ikastaro publiko bat zegoela, eta izena eman zuen, eta hor deskurritu zuen zerbait, eta agian, Inigok eskolan zeramika egiten zuela esan dugu, baina ez dakit, musika ikasten da eskola askotan baita ere, eta hor deskubritzen duzu gero musikari izan nahi duzula. Makramea, eskolan ikasi nu. Eskolan ikasi zen? Bai. Nera izpasi da bantxe eta hierrauetako baten, zeramikakoa, udalak jartzeuna, eta kriston guztua da, guri txeko banai oparetu digola zeramikako beakindako pieza bat gabonetan, eta ipatzearen, justo nera izpan kasuare badala, eta hor dabil oso emozionau eta gaina hor badakalako iniziatiba motivazio moko bat, eta da bai.
alaxe gertu da gure. Eta gero, prozesu kreatibo hauek orokorrean, denak, nire ustez oso terapeutikoak dira. Bai, satisfaktorioa dira oso, ez da? Bai, eta prozesuan beran norberak nik uste beste modu batera hartzen duela arnaz hartzearen kontzeptu sakonenean. Eta horrek asko ematen du. Satisfaziotik aratago ere prozesua eta nolabait atentzioan nonbait eukitze hori, hain efimeroa den gure konzentrazio edo gure foko edo gure presentzia zen horretan, sorkuntza prozesuek ematen digute salvazio espazio bat. Irla txiki badira gure bizitza efimera hauetan, ez? Hor nago. Bai, eta nik uste dut horregaitik lehen aipatu dudan modan jarri den kontzeptui horregaitik dela. Beharra daukagulako. Bai, eta horrek eskaintzen duela arnaz hori. Eta materiala dare, bai, ez da? Ukitzen naizea zentzumena azkazu, ez da pantalla bat ibira zaudela edo. Eta beharra izate horretan, enioke honekin konotazio negatiboa eman nahi. Ez. Baina, bueno, gizarte bezala badauzkagu behar batzuk, eta nik uste honek azaltzen duela nola baitez. Ziurrenik behar hori ez izatea hobea leitzateke, eta erabaki kontzienteagotatik eta egitea. Agian bai, hor eztabaidan murgil gintezke ez, baina kirola ere askok egiten dugu beharretik. Eta hormona jario bat elikatzetik eta iaia adikziotik batzutan ere bai, ez? Baita. Beraz, adikziotik eta batzutan gaixotasunetik. Baita ere. Nik ezagutzen dut bakoitza. Bai, badago horre mundutxo bat. Bai, hori da. Baina askotan modan egoteari konotazio negatiboa ematen zaio. Hau da, modan jarri da eta bai izango balitzen zela zerbait utxala edo aldi baterakoa eta egian zeramikarekin ere pixkatorik gertatzen ari da. Jendeak esaten du, modan dago orain zeramika, olatuaren aparrean egote horrek ere arriskua ekar dezake. Ze orain zeramikako ikastaroak beteta daude, baina egian urte batzuk barru, balde batera utziko dugu, edo agian, ez? Eske modekin inoiz ezin da jakin. Ez dakizu urte beterako dan, edo betirako da, edo amarrerako, edo bai, eta pixkat zaila da baita kalkulatzen. Baina, modan eta olatuan goran zauden bitartean, aurrera. Gainan, nire lagun izkutua egiten dugu guk gure lagun taldean, eta aurten, uste dut, denetan opari ederrena izan dena, eta denok inbidia utxez begiratu geniona izan zen, lagun batek beste bati oparitu ziola, zeramika egitera joatea elkarrekin. Eta ez gerora pieza bat sortuko duzulako, eta zerbait, edukituko duzulako jabetzan zerbait, eta orduan opari materiala, baizik eta badelako denbora oparitzea, eta hori ederra da, eta goazen elkarrekin, goiz bat pasako dugu, emango dugu hemen, ikastaro bat egingo dugu, katilu bat sortuko dugu bakoitzak, bat politiagoa, beste itxusiagoa, eta horrela geratu dira, bat politiagoa, beste itxusiagoa, baina elkarrekin denbora ematea, eta hori ere eskaintzen du zeramika. Bai, eta horrela adibidez, saioa Loiart, baita Hondarribin dauka bere tailertxoa, eta horrela eskaintzen ditu tailer ezberdinak, eta gainera ikuspuntu ezberdinetatik, ez? Gozarirako bola eta platera, edo zuretxerako bajilla sortzea, eta horrela sortzen dira ikastaro ezberdinak, eta horrela esperientziak. Esperientzia bera, denbora pasatzeaz gain, esperientzia berezi batera jotea dela, ez dela kafe bat hartzea, sin más, superimportantea da baita batzutan, baina da esperientzia berezi bat oparitzea, eta bai egia esan superoparipolita da. Eta gero edukiko duzuzuk, etxean edukitzeko, originala den, eta munduan bakarra den pieza bat, horrek ere, nik uste dut, geroz eta balio handiagoa duela, edo behintzat ematen diogula nire amak aipatzen du, Donostian Zara iriki zutenean, duela, ezagitzen bat amarka da, ia da, berak nabaritu zuela, bapatean Tolosako emakume guztiek, uniformea zeramatela. Eta noski orain Zaran, ezagit, astero arropa berriak hartzen dute, garai hartan ez, Zarako neguko bilduma izango ziren 5 pieza, eta Tolosan emakume guztiek zeukatela armario hori, eta, bazelako zerbait merkeagoa beste dendak baina nire amak esaten zuen, eta ez dakizu ze gaizki. Uniformea generaman Tolosako emakumeok iriki zutenean, eta uste dut, orain balio gehiago ematen diogula baita ere zerbait desberdina edukitzeari.
Eta hola, baita bigarren eskuko mundu hau baita hor, eta vintage, eta derrepente aitonak armariotik ateratzen duen txaketa hor. Bai. Eta, bai, nik uste horrek balio handia daukala gaur egun. Bai. Hor, bai, badago beti regulazio bat, ez? Gizartea egokitzen da batera, eta gero badator pixkat nolabait bueltan, ez? Bai. Eta zarara egokitu ginen, baina zarari ere nolabaiteko sendagaia jartzen aritu gara. Eta egitasmo asko daude. Horrelako makro proiektu, moda, bat ere jasangarri ez diren, eta erabat uniformanteak diren, ez? Hoien aurka edo alternatiban modun, eta eskerrak badauden, eta hori arropatik aratago, esparru guztietan. Bai. Eta honek eragina du, hemen ez da baian sartu baitezke, ez, energian sinisten dugun, edo ez dugun sinisten, feng shuian sinisten dugun, edo ez dugun sinisten, nik uste sinismenetik aratagoko zerbait dela, zientifikotzat joko nukeena, baina etxe batean zer dugun horrek ere etxeko energia hori eraldatu egiten duela. Eta mai gainean lau plater jatzen dituzunean, eta plater bakoitzak atzean bizitza bat duenean, sortzaile baten lana duenean, eta estetika konkretu bat duenean, eta estetika ezberdin bat duenean, horrek sortzen duen energia eta sortzen duen giroa, ezberdina dela. Lau plater uniforme, txuri, estandarra mai gainean jartzen dituzunarekin alderatuta. Guztiz, gure etxean hola da, Eta ni goratzen ez gaina, lehenengo katilloak erosin dituenean, mutiak esaten ziten, baina, eske, ni kafea hemen katillo honetan kafea, eta, leire, berdin da katillo hori edo baso bat, edo? Ez da. Erabat baldintzatzen du. Ez da berdina. Eta orduan, apurka sinintzen, jila handitzen, eta gaur da eguna, azokara juten gana, eta mutilak bera esaten leire, platerak falta zaizkigu igual, platertxon bat erosten badagoela, pixkat. Eta bera dana, esaten duna, ez dela berdina, ceramika, eskuseinako ceramikan jatea, edo platertxuri baten jatea. Eta bera da lehena baita esaten duena, Osea, que... Gainera, hemen kontu badago. Zenbatero aldatzen ditugu pieza hauek, bajia hauek. Zelen aipatu dugu agian, eskuz egindako ceramikazko bajia edo plater sorta osoa, ineguk esan du, batean agian ez duzula erosiko, aian prezioaren gatik, edo danadalakoaren gatik, baina pixkanaka joan zaitezkela, eta gero, noski, iraupen luzea eduki dezakete, hau da, ez duzu behin eta berriz puskatzen eta botatzen, ez? Duzu platerak puskatzen eta botatzen. Noiz behinka gertatzen da. Eta gero ordolua ere bestelakoa da. Hori da, guztiz. Bai. Nik alabari adibidez, baita jatekoa, tamen zurtzila batekin, jatekoa jartzen diot, baita eskuseinako ceramikan, Osea, jartzen dira, silikon askoak eta bestea, eta ez, gu jartzen dugu, gure platera bezalakoa berari baita. Eta batzutan esaten, jasoko dugu maila, eta hor juten da. Platerakin, bueno, hori ezin da puskatu, bale? Eta lehenguan, ez puskatuzun bat, baina Ikeakoa san, así que berdin da. Sanora, hau, justizia poetikoa izan zen. Obeto tipo, desagertzen badoaz etxetik hauek, ez dutena xarma hori transmititzen. Hau, perfecto. Bueno, ez deporik horrela, berak ere ikasten du, balio kontua. Balioa, gauzen auskortasun alde batetik, eta balioa bestetik, eta gauzak zaintzeko behar hori, eta ez zain beste, ez, azkeneko urteetan baita bizi izan dugun, puskatzen balin bada botatzen dugu, eta beste bate erosi lasaitasun askoz. Aipatu duzu, Kiribil zeramika, esan behar dugu, bazpadere, entzulei gogoraziko diegu, Instagramen Kiribil /ceramikaz, etarekin euskeraz. Kiribil zeramika izenarekin topatuko ze, sekulako pieza ederrak daude. Eske gainera, azken aldian, saioak ematera, ipatu dudan beste hau Loiart, saioak ematera, Andermaun Donostian, daukatelako labe handi bat beraiekin dutena, dragona uste deitzen diotela. Instagramen ikusi, oso kuriosua. Eta labe bat, eta barruan sua dagoena. Zuzenean sua. Eta barruan sartze dituzte beraien piezak, eta beraientza da baita marabillat, berentze da esperimentua. Sartze dituzte beraien katillu eta denak, eta ez dakite ze pasako da hor barrun. Eta irikitzen dute, eta barrutik ateratzen dituzte pieza ezberdinak denak, eta marabillosoak. Eta orduan Loiart beste bat izango da, ipatu dugun beste bat. Eta, hola, zelen esan dugu, bakoitza ezberdina dela, eske, beraiek esatu dute, eske ez daude bi igualak dianak. Eta ni noiz baita gona, usteot, saioekin komentatzen, da igual, tasa bat ilunagoa bestea baino, eta
eski hau zutik hurbilago zegoen hau baino. Hau aterago gelditu zen, eta urdina nabarmendu da gehiago, edo hau barru hau, bai, eta da mundu Ze bat. ederra, ze lotzen du gero baita, erabiltzen balin baduzu, bazkaltzeko, bazkariarekin gertatzen den gauza berbera delako. Hau da, edukiontzia eta edukia zeharo konektatuta, ze zuk labean ere hori gertatu daiteke, bi solairutan jartzen balin Hori da. badituzu azenarioak erretzen, batzuk eta Bai, bai. bestek ez dute kolore berdina Hori izango da. ateratzen dituzunean, eta orduan, polita da, edukientziaren barruan dagoenaren prozesu berdina gertatzen dela Bai. edukiontziarekin, berarekin Inigo ikusi ditut ramen bowl batzuk hemen. Buah. Bai. Inigo Asensio izena daramatenak, eh? Bakizu, Inigo Asensiok ze arazo duen, ramena ez duela inoiz prestatu. Baina, kaso bowl bat behar dut, benetan prestatzen hasteko, ez? Edo juntzaitezke Tolosako jate txitxinatarga zure zeramikako platerarekin. Baita. Eta aizu katilloarekin kafe bila joaten garen Bai, bezala bai, hori egiten dugu. ramen bowlarekin, Juan, eta... Nela espakin duguain, bat, eta denbosan ramena preparatzen nahi da hor bere kutxeara mugorrekin. Bai. Ez da txarra, ez da txarra. Igual, planteatu behar dugu. Ez zaitez joan urrunegi eta bizita egin amatxiri Txokolate egin berria karameluak gereziak eta rubiak hartu dituzu mutur gainean kasu maitia ez da egia kasu Bueno, beraz gaur hainbat gomendio eman ditugu. Bat, urtarria oso hilabete ona dela zure inguruko artisauak babesteko eta sustatzeko. Bestetik eskuz egindako zeramika proiektu ugari ditugula inguruan eta kuskusiatzeko eta bertan egiteko zuen erosketa, zuen zeramika pieza originalak edukitzeko. Eta probatzeko ze adikzioa sortzen duela. Hori Eta da. orduan gehiago kontsumituko duzue. Hori da, eta bestetik, izena emateko zuen inguruan topatzen dituzuen horrelako ikastaroetan, zehaien, zuek ere topa dezakezue zuen terapia, zuen doai berri bat, zuen Ogibidea. ogibidea, topate dezakezue, beraz, kuskusiatu inguruan daukazutena izena eman, eta eskurritu, haien izena ematen duzue, eta konturatzen zarete, bida hau ez da niretzako. Maita. Ba, orduan bakizu zeregin, beste gauza batean eman izena. Ustez. Agian, Eta aipatzeko ere bai, udaletan ez bakarrik emakume etxe askotan italara bai Baita. jardun hau, Baita. eta iniziatiba handia daula horre bai, eta igual, urko getarauetan neba daula zuen intereseko zerbait. beraz, entzule badakizu. Bueno, orain ez, orain zuk jarraitu, bigarren kafea entzuten, eta amabitan bigarren kafea bukatzen dena, orduan joan, begiratzera ikastaroak. Ba, Leira Jartzagon, eskerrik asko, gurera Zuei, etortzeagatik, zuei eta beste behin. Animo blogarekin, webgunearekin, Hori da. zure 11.000 jarraitzaile hoiekin, ondo zaintzen Eskerrik dituzu, asko. eta beraz jarraitu horrela, eta beraiek zu ere zaintzen zaituzte, Bai, ikusten ditugu guztiz, hori guztiz. horrelako mezu politak eta jasotzen pila dituzula. bat. Egunero normalena, así que bai, eskertua. Ba, eskerrik asko Zain asko. Leire, eta urrengora arte. Bai, urrengon arte. Naiz irratian, bigarren kafea. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egun on daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer parte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ba, ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, Claro. kamionetan sartuta. Ez. Ilusio guztiak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan, Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Goizeko 11ak hemen bueltan ditugu, eta nire mikrofonoak bere tokian egon nahi baldin badu, behintzat, joango gara azken ordukoaren bila, estudio zentraletara segituan, hemen ezarpenak jartzen ditugula, Itxaso lehen lankidea dagoeneko, presaukagu Itxaso egunon segundu bat, horien bai, Itxaso egunon. Kaixo egunon Inigo eta lankideok eta baita entzule guztioi ere, informazio berritzenetarako... Itxaso entzuten, hau konpontzerik badaukagun. Orain... Itxaso Leon egunon? Egunon... Saiatuko gara segituan hau konpontzen, baina momentu honetan ez gara gai azken ordua zuen gana ekartzeko. Hiru egun ilunpetan, ez dut persiana ireki nahi, hau dut toki seguru bakarrik, manta bat eta maindiriak, umetokian bezala. Dopamina bila burbuina, telefonata ni eta telefonoa, noiz lertuko burbuila. Eramaren alaba oroitu nahiko nuke, zure kukusuak zuretako gorde, ez naiz metaforiko kiari, tripak sutan iraundit 2 aste eta erdiz, errezei zintzurra aziduarekin. Egia zozu bazkari favorez, bertzen ez dut dukianen. Lagundu mendik ateratzen, ezin ez dutxatu, ezin ez guatzetik jeiki, egun bat, 3, 2, 7 erdi. Utzia zu bakarrik. Ezin dut kulpa jasan, sal ikanta. Zaitut ezagutzen, nor hostia zara. Automatikoan zeharkatuko dut lehen ordua zuk zure bizia bezala. Ez nazu ezagutzen, ez hartu besotik. Nola sendituko dut nire gorputza jaz badaneria. Ezin dut babestu, musu eman diazute ez zara sikiera aurkeztu. Ez nazu ezagutzen, ez nahi zure laguna. Zebulla. Deutxe volumena, joder. Masakrea dor kanpoan. Nola ez da izanen, naturala, dena errena izatea. Ereko jauten naiz bizitza iduk eta gogorik ez izateagatik. Esperantza maldin badago heldulekoa, ez dut eskurik. Joder horre. Ez nahi nauzu ni edo minez duzu zure ni txiki hori. Ezin dutena kontatu. Kazetariak ez dira nire lagunak. Besotan erori zaite izpa, horrek bai ekartzen duela edo nor lurrera. Yo no me quiero morir, solo quiero que me cojan en brazos. Guzik egon nintzera olaia. Arrotza zait nire izena eta guzi. Arropak, gorputza, disforia. Basa izkizut asteburuko argazki batzuk. Ezin ditut ikusi. Ez dut kontatuko zen mezua llegatu zaidan. Ez dut nahi beldurrik izan dezan. Loaren paralisia, gorputza bitan, zintzurretik goiti eta zintzurretik beiti. Ez nauzu bulkatu beharrik, bakarrik eroriko naiz. Kaxa batean dugu lagun, enioke bizia betirako luzatu. Hori ez da programatzen. Bete depositoa, etzara hartu Donostira arterako bidean ze pasa den ere. Beregan pentsatzen zaude, ikarak irentzia. Tira goizeko 11ak eta 3 minutu ditugun honetan, orain bai, izango gara Itxaso Leon entzuteko moduan. Itxaso, egunon eta aurrera. Kaixo, orain bai, egunon Inigo eta konpainia eta egunon entzule guztioi ere. Goizeko 11ak ditugun honetan, joango gara informazioa apur bat berritzera eta esango dugu nazioartera begira Israel Katz, Israelgo defentsa ministroak astelen honetan, ohar baten bidez adierazi duela, Israelek Gazako iparraldean eta hegoaldean suetena zorrotz aplikatzen jarraituko duela, izan ere, orain dozenaka mila palestinarrek sarbidea dute berriro enklabearen iparraldera, armadak pasabidea ireki baitu, hilabetetan itxita egon ondoren, eta defentsa ministroak mehatxu egin du gainera. Arauak hausten dituenak edo armadaren indarrak mehatxatzen dituenak garesti ordainduko duela dio. Gaur goizeko 7etatik dozenaka mila pertsona Netzarim korridoreruntz abiatu dira eta bide horretan Rashid errepidea zeharkatuko dute. Azken orduko aireko irudiek bide horretan milaka pertsona oinez doazela erakusten dute, bide hori oinezkoentzat bakarrik baita. Hori nazioarteari dagokionez eta gurera itzulita gogor ekarriko dugu goizeko 5:30 aldera izandako, ez behar baten ondorioz, gora berak ditugula oraindik ere trafikoan, hain zuzen ere Luizi baten ondorioz Nazional 634 errepidea itxi barri izan dutela gaur goizean
artean, Deba eta Itziar artean, Lakuako segurtasun sailak jakitera eman duenez. Lur jausi hori 5 erdiak aldera izan da, 43 kilometroaren parean, eta dirudienez, azken orduetan izandako euriten ondorioz, ondoko mendimazelatik zetozen harriak eta lurra erori dira galtzadaren gainera, beraz, gertakariaren ondorioz, ertzaintzak zirkulazioa eten du 2 noranzkoetan eta aurreko 2 biribilgunetako zirkulazioa bideratu du kilometro puntu horretara. Bitartean, Gipuzkoako Foru Aldundiko herri lanetako langileak lanean ari dira lur jausiak entzeko eta zirkulazioa lehengoratzeko esan dugu Deba eta Itziar artean Nazional 634 errepideko puntu horretan. Hauek orain arte berritzeko genituenak. Eskerrik asko bagoaz aurrera zuekin, entzuleok, itxaso lehon agurtu egingo dugu, eta aurrera egingo dugu gure bigarren kafe honetan, zuekin elkar banatzen jarraitzeko. Mendiez ikurrin eder, izkena zaitu taixian, amargazteren lerdena, makila luzez bidian. Mendibitxidor berdiok, harin ordu askantari, dana emon bihar jako, maikedan askatasunari. Dana emon bihar jako, maikedan askatasunari. Amarre edizio bete zituen, San Antonio Zarindu elkartasun jaialdiak atzo etxarriaran atzen. Sarrera guztiak saldu ondoren. 10 urte hauetan 70-tik gora artista izan dira parte hartu dutenak. Egitaragua ostiralean hasi zen, herriko gaztetxean 2 kontzertu eta DJ gau bat ospatuz. Euskadiko lur gainean. Igandean, azken doinuak etxerantz izenpean 5 erdiak aldera hasi zen ekitaldia zigor dezetak gidatua eta etxarriko herri eskolak oraino betetzen zijoala, giro goxoago baten eta euskal ezenako artista ugari holtzan zirela. Aberri baten saminez, duri dabil herri jam. Askatasun goxalderut, askatasun goxalderut, zugarra dira basuak, zugarra dira basuak, zugarra basuak eta zitarra argisa itxasuak. 1995-tik ia ez da denbora tarterik egon etxarriaren asko biztanleren bat kartzelan egonez dena. 30 urteetan guztira 32 izan dira espetxeratuak. Gaur egun bide horren amaieran gaudelakoan jaialdiak azkena egitea erabaki zuen herri eskola bete-beteta eta emozioak genezka zirela. Asteburuan bizitakoa gurera ekartzeko telefonaren bestaldean dugu Mikel Mundiaino, Zato, egunon eta ongetorri Zato. Bai, egunon, eskerrik asko. Zer moduz, igual, aje pixkakin edo ez dakit. Bai, horrendik, zikoetekinak bizkata ipatzen atzoko une bereziren batzuk eta egia zan, aterrizatzen atzokoa guretzako izugarri izan duzan, eta hori pixkat asimilatzen atzokoa, eta pixkat bakoitzak bere memorian edo gordetzeko bere atzoko une goixo eta garrantzitsua bai. Momentu horiek biltzeko hainbat argazkilari, kazetari, tartean Gaizka Peñafielekin atzo hitz egin eta esan zidan honek, aizu, 3 frontoi betetzeko adinea gogo bazegoen atzokoa ikusteko eta horrere nolabait, elkartasuna gainezka eta zuekin egoteko jendearen gogoare pixka bat gainezka egin duen zerbait izan da, ez, azken asteotan. Bai, eta nik uste dut badela baita ere 10 urte hauetako ibilbide baten ondorioare, bai, ez? Auzolanean sortu den gauza bat izan du da, herritik herriarentzat egindakoa, eta horrek azkenean bere emaitza atzoko egunean ikusi genuen, ez? Nolakoak izan dira azken aste hauek, aipatu dugu, ez? Atzoko emanaldian artista mordoa, artista hundiak, 10 urte hauetan ere noski gertatu direnak, eta jakitun pixka bat, azken kilometroetan zeundetela, emozionalki pentsatzen du Zato, gozoa eta mikatzetik pixka bat denetarik izan duela azken txampa honek edo? Ez pentsa segun eta nola interpretatzen duzu, baina nik uste dut guk azken batean kontutan hartu behar duguna da olako proiektu bat
denbora luzean mantentzeak ere zailtasun asko dauzkala gurea bezalako lan talde batentzako, bolondrez lana izan du da guztia, horrek ekartzen duen guztiarekin, ez? Alde batetik horrek, nik uste dut bere zikloa ere amaitu behar duela pixkanaka eta batzela momentua horretarako, baita ere esan behar da egoera, hau da, azken 10 urteotan preso ieslarita deportatuen auziaren inguruko egoera ere, gure herrian ere arindu dela, naiz eta oraindikan zama oraindikan badagoen, asko arindu da zama hori azken 10 urteotan, eta gero nik uste dut baita ere beste kontu bate azpimarratu behar dena da hori, ez? Gure ustez ondo egindako proiektu honek merezi zuela borobilea izan beharko zuen bukaera bat ematea, ez? Eta nik uste dut alde horretatik nire ustez bintzat dazitik gutxi dauka, ez? Eta gozotik gehiago guztiak ere arrazoi nola baitere positiboa direlako. Azkenean, guretzako izugarria izan du da ibilbide hau, eta guretzako izugarria batez ere izan du da azken edizioko ibilbide guzti hau, baina oso pozik egin dugu, uste dugulako 10 urte hauetan gure helburuak bete ditugula, eta gure helburuak ziren zegoen zama hori doinuz arintzea, eta uste dugu arindu dugula, ez? Senideen irriparretan, herriarenean somatu dugu, sortu dugula nolabaiteko ostera bat, herritik herrian sortu den gauza bat, eta horrek eman dituela bere fruituak. Zato, azken urteetan inoiz entzun dizuegu eta ziurre azken asteetan entzun ez badugu ere pentsatu duzuela. Horrelako ekitaldi bat osatzerakoan artisten elkarlan hori, artisten edo sortzaileen elkartasun hori ere bat beharrezkoa dela, eta horrelako egitasmoek erakusten dutela, ez? Badagoela herri bat, badagoela, nolabaite atzean babesa emateko prest dagoen egitura edo ezurdura oso bat, ez? Eta horrek ere nolabait ematen duela poza, ez? Zuk esan da bezala, egoera aldatu da, agurrak eta bestelakoak, baina egon herria hor dago eta hori ere nolabait baieztatzen du, ez? Zama doinuz arindu bezalako egitasmo batek, ez? Eta azkenean, hartu diozu bezala, ez? Azkenean, bakoitzak eman du bere lekutik proiektu honetan, musikariak, izugarri eskertu behar ditugu musikariak azkeneko 10 urte hauetan izan duten jarreragatik gurekiko, ez? Kontutan hartuta, bazetozela elkartasunagatik zetozela, bazetozela orain arte igande arratsalde oso bat, egun oso bat pasatzea, bi sesiotan, azkenean alegin hori balioan jarri behar da, herritarren auzolan izugarri hori, eta balioan jarri behar da ere bai, urte guzti hauetan, modu batean edo bestean hor egon direnak. Azkenean horrek sortu du herri proiektua izatea. Hau hasi zen, bi pertsonen arteko erokeri baten ondorioz, eta begira nun bukatu duen. Herri mailako proiektu batean, nun herri osoa harro dagoen proiektu hau nola eraman dugun aurrera ikusita. Nikola, aipatzekotan, lehen urtean honitzen ekitaldian, jaialdi hontan eire taldiakin kantatzen, eta hor baseon giro oso berezi bat antzokian jo genuen txolaneko txikia zan, eta zeon giro goxo hori, baita antolakuntzako ere bai, ze goxo hartu gintuzten de bai, ikustezan hor elkartasun bat zeola, musikari artean de bai oso giro onak genuen, eta oso recuerdo oroitzapen politoriak atela, eta guain, ikusita atzo pena eta dana matit ez jun izanak, baina zuk esan dizuna, herri mailakoa izan da ere, guk jo genuen lehen gurtian ez Zumaiarrak ere bat zeuden bertan, ez dela bakarrikan horta mugatzen, ez da denok ikutu, hartu dela parte pixkat proiektu honetan, eta oso polita dela. Eta esango nuke gainera hori, herri mailako zerbaitetik ere bai gehiago iritsi dela, ez? Azkenean, lortu dugu nola baitere bai, sakanatik kanpo ere bai, Nafarrotik kanpo eta inkluso Euskal Herri mailan, gurea bezalako proiektu txiki bat ezagutaraztea, ez? Eta nik uste dut hori guztion lana ere badela, bai musikariek egin duten lana, bai gurea ere bai, baina eta bai edabideak egin duzuena, eta barrez, baina nik uste dut lortu dugula, proiektu xume bat izatea, nola baitere zabaltzea, lagoa izatera zabaltzea, proiektu bat nun mezu argi bat zeukan, eta nun nola baitere guztion artean goxatu dugun giro hori, guretzako oso berezia izan duen proiektu bat aurrera eramateko. Eta gero aipatu behar dena da baita ere, jaialdia bera ere nola baitere badela formato berezi bat, ez? Formato akustikoa da, talde vigente karri izan ditugu azkenek urtetan, beti 8, 9 talde izan du dira, akustikoak egiteak eta igande arratsalde batean izateak asko erretu ditu gauzak ere bai, eta alde horretatik ere bai, musikaren jarrera izugarria izan du da 10 urte hauetan, eta azkeneko edizio hontan zer esanik ez? Hasi bagina guztiei proposatzen etortzeko, segurazki etorriko zira, baina 3 egun beharko genituzte guztiak sartzeko.
Izandako guztia lokaztu zenbat epai, ez dut nahiago. Zato aipatu du Irek, ez, nola hartatu dituzuen zuek ere artistak hor egonda, bueno, seniden mesederako sortu den egitasmo batean, sendi bat ere sortu da, ez, familia bat sortu da, eta lotura handia sortzaile eta zuen artean. Honek bideren bat zabaltzen du etorkizunean, ez dakit, metamorfosi bat edo bestelako formato batean etxarriaran atzen horrelako bilkurak gerta daitezen edo garbi daukazue atzokoak nolabait mugarria behartzuela izan. Bueno, ez dakit, hori ere denborak esango du. Egia esan momentu honetan ez dago ezerrez pentsatu hemendik aurrerakoa, ez? Baina egia da, azkenean gure herria ere oso herri bizia izan du dela beti auzolanean antolatu garela, eta behar bat dagoen neurrian, herriak modu batean edo bestean erantzungo diola, ez? Egia esan ez nago momentu honetan esateko bigarren zehozer egongo denik, ez daukagu esku hartzen ezerrez, baina bai, esan dakoa, ez? Azken 10 urteetan zama arindu da, baina zama badago oraindik, ez? Eta gure helburua da behin betiko zama hori herri honen ekuazio horretatik kentzea eta herri bezala etorkizunari irriparrez eta askatasunez eustea. Ez hortaz, ikusiko dugu, baina beti ere jakin da, atzo demostratu zen, atzo 2 ordu terdian kiroldegi osoa erabat garbi zegoen, osea, kasi negarrez hasi ginen guztiak ikusitakoan, jendearen erantzunaren olakoa izan dudan, ez? Antolatzen garenean eta ikusten dugunean zerbait polita egiten ari garela, Euskaldunak trebea gara horretan eta badakigu antolatzen eta nik uste dut, herri bizia garen neurrian, behar bat baldin badago, herriak erantzungo duela. Mikel Mundiñano Zato, Zama Doinuz arindu jaialdiko antolakuntzako kidea. Behon deizuela, besarka dondi bat lantale guztiari, egiten duzuela ere, etorkizunean izango gara harremanetan, baina orain atxeden hartu eta azken egunetakoan nolabait irentsi eta jea pasatzeko atxeden ere hartzazue. Ados, eskerrik asko eta besarka da vuelta. Zaindu. Mantentzen zaituen hemen. Esan zerk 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 mantentzen Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Como un nómada perdido entre callejuelas desconocidas donde ya nada es familiar. Un lobo asustado que ha perdido hasta su nombre y las ganas de arrinconar los malos presagios se calientan en su cabeza. Diminuto todo sin ti, inmensa la espera cuando se quiere morir. Hitz egin dezagun orain iritzi polemiko horietaz. Goazen hautsak arrotzera. Zer da iritzi bat? Iritzi bada zerbaiti buruz pertsona batek duen sinesmen edo uste subjektiboa, ezta? Gutxi gora bera horrelako zerbait. Eta sare sozialetan horrelakoak milioika eta milioika daude, baina nik gaur iritzietan oinarritutako Instagram kontu zehatz bat ekarri nahi izan dut irratira. Subway Takes. Atal bakoitza aurrekoaren berdina da. Ile motz kizkurra duen gizon bat agertzen da, komikoki handia geratzen zaion traje bat jantzita, eta New Yorkeko metroan dago eserita. Metroan dagoela, bere ondoan eserita dagoen bidaideari begiratu eta honakoa galdetzen dio. What's your take? Zein da zure iritzi polemikoa? It should be illegal for more than 4 men to gather at any given time. 100% disagree. The only reason why
5 men should be together is to play professional basketball. 5 men together to me is not hanging out. It's the seeds of an insurrection. What about bachelor parties? Extremely illegal. If I'm in line at Chipotle and there's 4 other men No. It has to be intentional gathering. there. Okay, intentional gatherings, it's illegal to have more than 4 men. Yeah. Is it because you think that men are dangerous or dumb? Both, absolutely. Tell me I'm wrong. I'm trying to think of reasons that men... Bueno, igual itzulpenan egin behar dugu, ez? Bai, orain azalduko izat, bueno, hemen gertatzen dena, ez? Aipatu dizudan bezala, gizon honek galdetzen du what's your take, zein da zure iritzi polemikoa, eta ondoren datorrena da, anabasa gozo bateko, minutu bat gutxi gara bera. Bidaiari batek, batzuetan ez ezaguna da, besteetan celebrity bada, musikari bat, politikari bat, ez ezagun, edo ezagun horrek bere iritzia botatzen du filtrorik gabe. Eta nik batzuk aukeratu ditut, zuen iritzia jakin nahi dudalako, baina entzuten ari garen hau, bikoiztuko dut, ze oso interesgarria da hemen, emakume batek dio, ilegala izan barko lukela, 5 gizon baino gehiagoren elkarretaratzeek. Ilegalak izan barko luketela. Hau da, 5 gizon baino gehiago, esaten du intentzionalki izan behar duela, hau da, balin bazaude jatetxe bateko ilaran, supermerkatu bateko ilaran, eta 5 gizon baino gehiago balin badaude, horrezagoela arazorik nahi gabe gertatu delako. Baina, intentzionalitate bat balin badago eta 5 gizon elkartzen badira, 5 baino gehiago, hori berak ilegaltzat joko duela. Eta horren galdetzen dio, elkarrizketatzaileak galdetzen dio, baina zergatik iruditzen zaizu dela. Eta berak esaten du, niri iruditzen zaidalako, 5 gizon baino gehiago elkartzen direnean, hori dela insurrekziorako hazia ereitea. Eta orduan ez dagoela ados. Eta elkarrizketatzaileak galdetzen dio, baina zergatik gizonak arriskutsuak, ada tuntunak direla iruditzen zaizulako, eta emakumeak erantzuten du. Biak. Ordan, hau da iritzi polemiko horietako bat, baina nik beste batzuk aukeratu ditut Eire eta Inigo zuen iritziak ezagutzeko. Hau iruditzen zaizue? Venga ba. Vale. Inork ezin du musika gehiago grabatu. Debekatuta egon ber luke. Bum. Orduan, nola hau esaten du? Metroko bidaiari batek eta zergatik aipatzen du hau. Berarentzat musika nahikoa dagoela ja grabatuta, badagoela nahikoa. Zuk 15 minuturo artista berri bat entzun zenezake, eta zu hiltzen zaren arte, artista berriak deskubritzen joan zaitezke. Ez dira agortuko, hainbeste musika, hainbeste abesti, hainbeste disko daude grabatuta, zure bizitza osoan zehar, ez duzula agortuko grabatuta dagoen musika. Eta orduan berak esaten du, baino, kontuz, ni ez nago artista hasi berrien kontra. Hau da, zuk artista hasi berri baten musika deskubritu nahi balin baduzu, zuzeneko emanaldietara jo behar duzu. Berak defendatzen ditu, zuzeneko. Hau, konteston jarri behar dugu. Nik disko bat atera berri dut, postal koleksionistekin, Eirek disko berria martxan izango du, 2025an ateratzeko pentsatzen dut. Ai, gazorta, baina, bueno, ez teus ez prometeko. Bueno, hor gaudela, ez? Bida, nik ez dagoet honen kontrako iritzi sendorik, alegia, bastante ados nago. Egia da musika asko daukagula. Ados nagoen bezala, aragia jateari utzi beharko geniokela, jasanezina delako gaur egungo aragi industria, eta aragia jaten jarraitzen dut. Beraz, hemen ere antzeko. Barkatu inkoherentzia, ni ados nagonekin, baina diskoak grabatzen jarraituko dut. Ez que nik uste hor titularra dela edo zeinek iteula gaur egun musika. Orduan, zenek alduen musika eta zenek ez. Bueno, ez gara gu inor hori epai lanetan ebitzeko hor. Baina, inogak esan duna ezagat inungo argudioik honen aurka. Nik adibidez, honen arira beste argudio batzuk botako nituzke. 1.000 entzunalitik gora dituen artista bat kapatu egin barko litzateke. Hortxe, dunba. Zeba? Egiten duelako konsumo kapitalistaren jarraipen algoritmiko bat. Baina beak hori nahi ez dare, errua izango luke. Ez nik errua ez diot artistari egozten, errua Spotify dauka, errua algoritmoen dute, distribuidorek, horre, uste dut mugat ezarri barko litzatekela. Oso garbi daukat gauza bat, 1.000 edo milioi bat entzunaldi dituzten artista batzuk ez dira 5.000 dituzten beste batzuk, baina hobeak. Ez, ziegitasun anaztezu horrek ematen. Orduan, uste dut hor, galtzen dugula, sortzen dena ezagutzeko eta sortzen dena nolabait orekatzeko aukera, ze algoritmoak dira eksponentzialak. Zuk gaur 5 entzunaldi bat dituzu, bihar 15, urrengoan 700 eta urrengoan 2.000 eta hori adibidez mugatuko nuke. Musika berria sortzearena ere, ojo, Niri interesgarriak iruditzen zaidan hemen, ez da, claro, gizon honek ez du esaten
ja nahikoa dugula Beatles, Pink Floyd eta Rolling Stones musikarekin. Berak esaten du, oso ondo, musika berria sortzea ondo dagoela, baino zuzenekoetan izan behar duela. Eta grazia egiten dit, nola ja, pentsatuta daukan hori. Hau da, berari ondo iruditzen zaio artista berriak egotea, abeslari berriak, musikari berriak, sortzaile berriak egotea. Baina, ja, grabatuta, ja, musika nahikoa dagoela, eta orduan, zuk deskubritu nahi bali bamazun horrebide horria, juteko zuzenekoetara, eta egia da, kontzertuen aldarrikapena egiten duela, eta hori ere interesgarria dela. Eske asko hortu dara bai, demokratizagoen dela musika. Oain, edo norkaldula bere txian grabatu tarjeta, 30 euroko tarjeta batekin, edo zein kantu, edo mobileko grabadorakin bakarrikan. Orduan, horrek eragin, zuzena daka. Bale, hemen, kontua da, igotzen dituzten bideo bakoitzaren ondoren, jartzen dutela inkesta moduko bat, eta bi aukera ematen dituztela. Dela, 100% ados, edo 100% ez ados. Zuek, honekin, ze puntutan zaudete? Inork ez du, ezin du musika gehiago grabatu, debekatuta egon beharko luke. Hombre, nago guztiz ados. Eta bi aukera bakarri daude, 100% ados edo 100% ez ados. Nik bigarrakin gatzen ez. Inigo? Berriro? 100% ados edo 100% ez ados. So it takesek bi aukera horiek bakarrik ematen dizkigu. 100% sekula etza gongo zerrekin. Hor dago kontua, nondik gertuago zaude. Nik hor ikusten dituan gidoian beste batzuekin badaukat 100% iritzirik. Kasu honetan, aukeratu behar badut, eta zaila da, bigarren aukeratuko dut 100% ez ados. Ados, venga, hurrengoa. Musikariei buruzko biopikak, hau da, bere bizitzan oinarritutako pelikulak, debekatu egin behar ditugu. Nola arrazoitzen du hau emakume honek, emakume umoregile batek aipatzen du, eta berak esaten du, dena dela drama, torturatutako genio handiak balira bezala erakusten dizkigutela, aspergarriak direla, eta pelikula guztiek formula bera jarraitzen dutela. Edo zein musikariren biopika hartu, eta dena da antzekoa. Doai bat du, gaizki pasatzen du bizitzan, eta bapatean arrakasta lortzen du, eta ezin du arrakastaren zama, handia egiten zaio, eta formula bera jarraitzen dutela, eta orduan, berarentzat, nahikoa daudela, eta ez. Musikari buruzko biopikak debekatu egin behar direla. Zer diozue? Formulan kontra banao. Biopiken kontra ez. Berak esaten du, ez digute erakusten Bob Dylan komunean kaka egin ezinik, eta nola joaten den medikura esateko bida, astebete daramat komunera joan gabe, eta ez dituztela horrelako gauza kontatzen, eta orduan errepikatu egiten direla, behin eta berriz, Freddie Mercury buruzko pelikula, Bob Dylani buruzko pelikulak, eta Amy Winehouse buruzko pelikulak, denak direla oso antzekoak. Kara, gero biopik postumoak egiteko joera da gore, bai. Biopik gehienak hildako jendearenak dira. Nei. Nik nire bizitza litzateke asko aldatuko 100% debekatuko bagenitu. Beraz, lehenengo aukera. Nera egiten asko aldatuko zan. Nera egiten asko aldatuko zan. Nera egiten pixkat obsesionauta dago biopik hauekin. Ez dakiz pertsonaia bat daka, obsesionatzea, biopika ikusteu, kei obsesionatzea, orduan da, genio bat zan, tipo hau, eta ikusi bere biopika. Baina, enaizen ez nera egita. Venga, oso ondo, hurrengoarekin. Bikoteetan, bakoitzak bere oea eduki berluke. Are gehiago, norbere logela. 100% ados. Hau, Lil Nas X abeslariak esaten duz, esan dut, batzuetan ez ezagunak elgarrizketatzen dituzela, eta besteetan famatuak, Lil Nas Xek esaten du, oeak banan dute, eta are gehiago, berarentzat, bakoitzak bere logela. Nik behin, orain dela urte asko, nire bikotekide izan zenari, lehenengo zitetan edo noizbeite aipatu nion, BOE izatearena oso gozi interesgarri iruditzen zaidala, eta momentu hartan uste dut ni ustea burutipeinte pasazitzaiola. Gerora, ezkenuen BOErik inoiz izan, egia esan bera beretxa bizitzen, ninerean, eta batean edo bestean, berdinean egiten genuen lo, baino. Nik hori behitu dut buruan, duela gutxi, zientziak aipatu du, elkarrekin lo egiteak, beste pertsona batekin lo egiteak, nolaiteko konexio neuronal batzuk eta sortzen dituela, eta oso osasungarria dela, baina Sorbaldako, Lepoko eta Bizkarreko minak ere balantzaren bestaldean daude. Zuk burua oso azeleratuta duzu eta ez daukazu logurerik eta nahiago duzu ordenagailuan serie bat jarri edo beste zerbait egin eta zure bikoteak lo egin nahi du rengo goizean goizago esnatu behar duelako. Euskal gizartea arren hausnartuenen inguruan. Ni
100% ados. Euskal gizarte ez, mundu maiako. Mundu maia, bueno, baina guri euskal gizarteak entzuten gaitu. Baina, gauzat esan dizuet, eta gero, noski, elkarrekin lo egin nahi duzuen egun hortan, edo ordu horietan, logela batean edo bestean egon gozarete. Baina... Nik ondala bi egunekin un elkarrizketa hule lehengo aldiz nire bikoteakin. Eta izan zen revelazio bat. Enun sekula pentsa bola. Baina, bai, entzuntanekan, hola, modan da, hola, bai, bueno, moda no. Asko dela zabaltzen ideia hau. Eta, ados nago esan desunakin, igual, baudela momentuak ez dezula nahi, nahi esula igual zure espazio auki edo. Nik ingo nuna da, nahi zetenetan, edo berretenetan espazio hori, nire gela hortako auki. Baina, gunero, nahi asko urtzait bikotean loitia eta gozotasun hori, orduan hori, igual momentu konkretutako, bai. Baina, iruditzen zait, goxotasun horretan pentsatzen bali badut eta hortik abiatuta iruditzen zaidala oso goxoa oso xamurra norbaitekin lo egitea. Bueno, are gehiago norbaitekin esnatzea. Lo egitea baino esnatu eta alboan lokartzea eta esnatzea. Hori da. Prozesuaren sandwicha nahi dugu. Sandwicharen bi ogi puskak. Baina, oztasun batetik aztertuta egia da harrigarria egiten zaidala nola behartuta gauden horretara, ze gizarteak nola bait behartzen zaitu, hau da, ez dago inor zure logelan 3. pertsona bat esanez, zue biok elkarrekin egin behar duzuelo, baina gizarteak horretara bultzatzen zaitu, kontuan hartu gabe, zenbat pertsona mota dauden munduan, zenbat harreman mota dauden munduan, zenbat lo egiteko era dauden munduan, eta hala ere, hori guztia aztu, eta zuk etzenuke inoiz ez ezaguna balitz berarekin lo egingo, baina bikote harreman batean balin bazaudete, hemendik aurrera, ja, ohea elkarbanatu behar duzu, eta zuk pasa dituzu, 35 urte, zuk bakarrik lo egiten, ez? Zure gurasoen etxean, ohe bat daukazu. Orokorrean, ez duzu gurasoen ohean lo egiten 14 urte dituzunean, adibidez, ez? Orokorrean ari naiz batzuk bai, baina orokorrean ez. Zuk zure logela daukazu. Joaten zara unibertsitatera, ez dakit, erresidentzia batera, etan, zure ohea daukazu. Ez duzu gelakideenkin elkarbanatzen ohea. Joaten zara kanpora bizitzera, lehen aldiz, zure etxera, eta zure ohea daukazu. Eta bapatean bikote bat daukazu, eta orduan, 35 urtetan bakarrik egin duzulo, baina orain nola bikote daukazun, nola harreman sexu afektiboa daukazun pertsonarekin, orain, hemendik aurrera, eta banatzen zaren arte, ohea elkarbanatu egin behar da. Bueno, eta urteetan eta markadetan, 1,35 ohe batekin. 1,35 da, nire tamainuko ohe bat bakarrik lo egiteko. Hor sartu ni gora hortan nago. Jon Liz, gurean 3. pertsona bat badago, esanez, zuek ez duze batera lo. Eta ze adin dauka 3. pertsona horrek, Jon Liz, porque, claro, egia da, gero horrelakoak gertatzen direla, eta ezin direla, baina, bueno, ni ados nago, niri gustatzen zait, elkarrekin lo egitea. Osasungarria da, baino ja izatea horrela, arau bat ezarrita dagoena sozialki, eta bai ala bai egin behar duzula, lo beste pertsonarekin, bida, Bueno, egia bikotiekin gertatzala, ez dela gauza bakarra gertatzana lo elkarrekin itea. Bikotian ere bai intimotasun beste ohitura batzuk ere badaudela. Bueno, obviamente zu lagunekin ez dituzun gauza egiten duzula, baina igual sentimenduak, emozioak gehiago adierazten dituzula berekin, o beste maila baten, hola irudikatzean intimotasun baten zabela, eta loitia ere bai badala igual hori, ezta? Intimoa dala baten, norbaitekin loitia, eta gauero loitia. Ez dala bakarrik igual, oe berdinan itia. Baina, bai, nik uste ohitura nahiko osasungarria dala norbeak bere gela eta bere espazio hori. Bai. Orduan, honekin, 100% esango dugu. Bale, denbora zegien pixa justu gabiltza, eta... Baina, polita da, venga, beste bat. Bai, azkeneko esango dut, ze oso interesgarri iruditu zait. Gizon batek aipatzen zuen, tokia reservatzea debekatu egin behar dela. 102. Zineman, jatetxeetan, berak aipatzen du, ez zarela zure burbuiatik irtetzen, dena erreserbarekin egiten balin baduzu. Zuk zure etxetik ateratzen balin bazara joateko jatetxe batera, baina ja erreserba eginda daukazu, zuk ez diozula lekurik egiten kaosari bizitzan, eta bizitzan kaosa garrantzitsua dela pixka bat, unibertsio horrekatzeko, eta berak aipatzen du, antsietate soziala areagotu egiten dugula horrelakoekin, ze gehiegi ari gara zaintzen gure esperientzia guztiak, eta berak aipatzen zuen. Zaude, zure lagun talde batekin, 5 pertsona zarete, eta joaten zara jatetxe batera, eta esaten duzu, izu barkatu, 5 leku badago, eta esaten dizute, baina, 45 minutu itxaron beharko duzu, zer egiten duzu, jatetxe hori dagoen auzoa harakatu, pasatzen, azten zara inguruan, eta horrela deskubritu egiten duzu, balin bazoaz, erreserbarekin, zu, geratzen zara, ordu horretan, jatetxe horretan, zuzenean area joten zara,
eta bukatzen denean afaria alde egiten duzu, eta listo, eta ez duzu inguruna ezagutzen. Eta jatetxe bila ere ez, interneten bilatu gabe, kaletik oinez, honek itxura du, karte ikusezak ezakize. TripAdvisor horren aurka ez da. Hori da, ja. Ze hor ere, berriro lehen aipatzen algoritmoen menpekotasunean gaude. Osa, TripAdvisor, bai da, gizarte botoen bidez funtzionatzen duen zerbait, baina era berean, erabat fidagarria ez dena. Eta, zure intuizioak eta zure akatxek ere egiten dute, ez? Nik atzo lagun batekin bazkaldu nahi nuen Donostian eta ikusitan euken jatetxe berri bat egian. Orain izen atzaite etorriko. Deitu nuen lekurik bazegoen eta ez, listo, hau zan gure plana. Eta seginen begire inguruan, eta bukatu genuen, tabakalera gaineko jatetxean. Labe. Bai, nintzen inoiz egon. Eta dauzkat gauza honak eta txarrak esateko. Txarra, inorketzuela euskaraz egiten. Ez da, labe digital gastronomy laba. Bai. Alde esango dut oso ondo jan genuela, eta asko oso gustoko ditudan jerezko ardoen karte ikaragarri bat zutela, eta hor sumelierrak atera zizkida lola probatzeko bat, bestearen atzetik bizpairu desberdin, eta oso gustora on ginera. Eta gero konklusio hori izan zen ze ondo, askotan gauzak horrela behar dute ez, zegoen tokiri beste leku hortan, nora guaz, probatuko domen goran, lekua dago, eseri gara, eta funtzionatu du, eta gustora on gara, eta listo, ez? Ni horren osaldekoa naiz, eta batez ere, 2 urte barru izango den kontzertu baterako sarrerak ez erosi al izatearen, konstituzionalki ez erosi al izatearen aldekoa. Honekin oso nazia naiz, baina benetan anormaltzen ari gara. Ez da posible. Nahikoa da. Bai, impulsoak galtzitu zure, bai, ez da. Igual, gaur hartaren nahitin hau, eta ja ez da osarreregan, baina taina bat ze. Hori da. Hori pandemian atladu asko nik uste, ez da? Pandemia eta gero hasi ginala hor erreserba hartu bertzala, eta guain kultura hori asko gaudamen, nola... Larun batean egon nintzen, Olatz Salvador ikusten aiako probalekuan. Ni ostegunan iritsi nintzen, erdi aterrizatuta, ostialean kuadriakoekin egon nintzen, hau bila, larun batean ez tira plan bat egitera ausartuko, o animatuko, eta Instagramen sartu, eta hor txikusi nun, lehenengo estoritakoa, Olatz, soinu probak, aiako probalekua. Sartu nintzen, eta sarrerarik etzegoen dagoeneko salgai, ze salmenta digitala bukatuta zegoen, han egongo da. Akotxe hartu iritsi nintzen ara, gaueko 10:00, aiako probalekura iritsi, antxe 20 euroko biletea pasa, kanbia bila juntzean, 5 euro bueltan eman zizkiaten, ez da sarreratik etiketa ezer, sartu, eta antxe kontzertua, hasi. Zoragarri. Nik ostegunean hori da bizitza. Berdina inun. Tok eta penpilin posizion jimila zen, eta etzeon ja aurre salmenta digital hori, eta iritsi ginean da zagenon, zingo dugu, ez da, sorteteretan jartzezian, salgai, junginan kutsira, sorse hartu genuen, eta junginan da baso den. Eta hori, igual, atatzen naiz, ez da git, lanetikan edo eguardian plan batin gauian, eta zeba ez. Aitortu behar dizuet, kontzertuen kontu honetaz aritu garela, eta orduan baina jatetxen erreserbarekin, eta zinemarako erreserbarekin, eta ez nizkiola inoiz bi buelta eman buruari honekin, eta hau entzun dudanean esan dudala, egia da. Gukaso komentu du. Eta gustatzen zait, eta egia da jatetxe batzuk ez dutela erreserbarik onartzen. Eta zuk deitzen duzula, eta ez dugu, zu etorri, eta listo. Magia, hori da. Horietan, ez dakit, ezin dut esan eguneko egunean lotura duenik, baina askotan, hobekien edo esperientzia onenak izan ditudan jatetxeak horiek izaten dira. Eta iraultzaia da. Para no olvidar que cantando se alegran los corazones, cantar a la vida y cantar, y cantar, y cantar, cantar para no olvidar que cantando se alegran los corazones. Entzuleok, eguerdiko 11 eta 28 minutu, badator Imanol González Urrutxaga, telesail proposamenak egingo dizkizuegu, baina badago hemen unpopular opinionen artean unpopularrena. Bai, zergatik, gizarte hau zerbait zentrista baldin bada, badelako nolabait amatasun, aitatasun, umetasun zentrista. Oso. Hori ere bada.
Eta, hemen badagoan popular opinion bat, Lil Nasek... Ez, Lil Nasek OEena esaten zuen. Barkatu, hau beste... Beste norbaitek. Twitterretik ateratakoa da, besterik gabe. Twitterretik ez, Inigo. A ber, zertaz ari gara? Instagram kontu bat, Subway Takes. Subway Takesen, hainbat pertsonek parte hartzen dute. Elon Muskek nere burua fusilatuta dauka. Ez, Subway Takesen atalo batean aipatzen dutenan popular opinion bat, eta ni ez naiz ausartu esatera baino. Eske guztiz ados nago da, ezkontzetara umeak eramatea debekatu egin behar dugula. Ni nire gurasunen enitzan egon. Piskat jebigo izan gaitezke? Venga, ba. Hala, adiez, ausardiaz, irautzaiaz. Eta ezkontzak debekatzen baditu? Ez, ni horrez nago ados. Segun zen modatako ezkontzak. Ezkontza gustatzen zaizkit. Baina umeek ezkontzetan, eske ezkontzak bihurtzen dira orokorrean festa, ez? Egin dezakezu, maitasuna adierazlea den ekintza bat, baina gero parranda bilakatzen da. Umeek, ez dute parrandan egon behar. Ez. Eta ez dituek kausa horiek ikusi behar. Ez zenuten eramango zuen, semea edo alaba, larun bat gau batean, gaueko ordubietan kafean zokira. Ezkontza batera, ez da. Eta gainera, umeek libre izan behar dute, eta orduan umeek, jatetxe batean, korri egin nahi dute, eta noski, eta ezin diezu derrigortu, eserita txintxo egote ez da izen bat orduz, umeek ez daukate denboraren kontzeptua. Ume bati 5 minutu luze egiten zaizkio, ez dakielako zer diren 5 minutu. Umeak ez daki zenbat denbora egon behar duen ezkontza batean. Ez daki ordu erdira jada bukatzen ari den, edo oraindik 7 ordu geratzen diren. Venga, iritzi inozuetatik aratago, egin dezake orain pixat iritzi pedagogikoa. Zera, ezkontza ereduak aldatu behar dira. Ezkontzak egokitu behar dira denentzat, umeentzat. Bida, esan dute, umeak perse debekatzea baino, umeak debekatzea normalizatzearen alde. Ados nago, zenik ezagutzen dut bikote bat, hemen herri ontakoa, eskatu zuena, bere gonbidapenean jarri zuena maite ditugu zuen seme alabak, baino iruditzen zaigu, gure ezkontza edo buruan dugun ezkontza eredua ez dela aurrentzako aproposa. Beraz, aldez aurretik abisatu nahi genizuen. Nere inguruan sortu zen bikote horrekiko edo, gonbidapen horrekiko sekulako aserrea, eta niretzat oso ondo idatzia zegoen, oso ulergarria iruditu zitzaidan. Nere ezkontza eredua ez da guztiz aproposa, ume batentzat edo ez zait iruditzen, behintzat abisatu egin nahi dizut aldez aurretik. Horrekin esan nahi dut, mesedez ez ekarri, baina mesedez ez ekarri agian igual bortitza izan daiteke. Forma eleganteago bat bilatu dut esatiko. Forma elegantean esan da? Listo. Eta respeta behar da, beste pertsona baten esperientzia da, beste pertsona baten festa da, zentzea zu guain, ez da zentsura bat, eske... Hemen sartzen da gizartearen zati baten esklusioa sustatzen ari ote garen, umerik gabeko hotelekin gertatzen den bezala, eta ni ados nago hotel horiekin, baina ulertzen dut ere hor dagoen kontraposizio hori, ez da, gizarte sektore batzuk debekatzea onartuko ezkenukeen bezala, zergatik onartzen dugu umeak bai debekatzea. Niretzat egunerokotasunean ez, eta ez zait iruditzen gizarte guztiz umezentrista denik, agian guraso zentrista, ume zentrista baino gehiago. Umek ez zuten leku askotan lekurik, eta iruditzen zait leku batzuetan eduki beharko luketela gehiago. Baina egunerokotasunean umeak noski guztiok izan gara ume, pertsona izateko ume izan behar duzu, bai ala bai. Umeak pertsonak dira, pertsona heldu izateko ume izan behar duzu, bai ala bai. Baina ezkontza bat bezalako zerbait excepzionala dena, beste norbaitek erabakitzen duena ze festa eredu izango den, eta zuk horretara zure umea bai ala bai eraman nahi izatea, horrekin enago ados. Ez diogu belta gehiagorik emango, hementxe gure unpopular opinionak. Eske oso onak dira komentarioak. Barkatu. Nire ustez, guraso askok beraien bizitzaren epizentro absolutua ukitzea dela sentitzen dute. Eta ondorioz, beraien gurasoen eskubideen aurka doala sinesten dute. Hor dago muina. Listo, orain bai itxi dezakegu. Eta guraso batek esan dut, eskertzen diogu. Beste aterako gutxiko dugu popular opinionen sortago. Astean behineko plana izan liteke. Astelenetan unpopular opinion batzuk, eta gero zine gomendi batzuk. Gustatzen gure iritzi ematea, Batez ere unpopularra denen. Bai. I'm not getting
Imanol González Gurrutxaga, egunon? Kaixo. Ondaltza biltza? Oso ondo, egizan. Ostiraleko Lazkaoko etxean egindako areria antzoki eta zinemako bideanen aurkezpena ondo joan altzen. Bai, nahiko ondo juntzan, gero ondoren gafariare ondo juntzan. Idarkia falduenu. Bai, egun bora bila egizan. Aurretik ez zineman izan zinen? Hori da, bai, izan zan atxalde pixkat kaortikoa, baina bai, anibili ginen. Ona. Plataformetan ikusgai dagoenean entzulei ere aipatuko diegu eta gogoraraziko diegu bideanen inguruan, baina oraindik esango nuke ez dagoela ikusgai plataforma digitaletan, beraz, baieztatuko diegu, hori gertatzen den momentuan. Venga, gomendioen artean bat korala. Bintzat Imanol Dani gomendatu behar dizueguna, eta da Debí tirar más fotos. Bat Banik egin duen fin laburra. Zoragarria da. Bai narratiboki, estetikoki, gidoi edo parlamento aldetik esaten diren gauzak. Eta batez ere badago nortasunaren defentsa bat eta pixkate... Puerto Ricoko konkista janki horren aurkako erresistentzia bat film labur horretan, eta irabat interesgarria egin zitzaidan, eta nolabait eraman nau beste bat Bani bat ezagutzera, pixkate azaleko gotzat edo jotzen nuen artista bat, akaso ez ezagutzagatik edo, beste esparru batera eramatea, eta benetan ikusteko moduko film laburra da. Bai, egia da baita, justu laburra ikusen un momentun, gogoratu nintzela, terut zaiten nahiko ironikoa, beak film laburra bitea, etzan oso ezagunin bere zale batei mobila hartu eta erreka botatzea datik, olako zerbait. Argazki bat egitzaien ateratzen behai, hartu zuen mobila eta botazun. Baina, hortaz aparte, irut zaiten labur bezala nahiko interesgarria kontatzen duen historiagatik, baina gero baita protagonista dalako gizon heldu bat, eta zehazki zer da, igela? Igela hori da, igela autoktono bat Puerto Ricon desagertzea arriskuan dagoena. Horregatik, pixkan nortasunarekin joku horretan, ez dakit pertsona hori autobiografikoa den, ez dakit bere aitonaz ari den, enaiz hortan arakatzen jarri, baina pertsona horrek esaten du Debí tirar más fotos, argazki gehiago atera behar nituen, ez? Ze orain enaiz gai bizi izan ditudan hainbat gauza gogoratzeko. Baina momentu horietan, pentsatzen nuen, argazkiak ateratzerako unean, momentu hori galtzen ari nintzela. Zut, hori gaur egun osnarketa bat ere badela, ez? Meme hauek, meme edo argazki hauek de zinemaldira iritsi da aktore bat, eta mundu guztia mobilarekin grabatzen, eta Andre bat, mobilik gabe begira, ez? Eta hori ari da gozatzen momentua. Baita ere. Asko bortata. Ni ados nago horrekin, baina, momentu horretan zartzaroan, gizon horrek dauke konversazio bat igelarekin. Toron, badago nortasun hori, ez? Beti Puerto Ricon egon den gizon hori, eta desagertzeko arriskuan dagoen igel autoktonoaren artean. Bai, eta gero aparte ondo jorratzen du gai hori, ikuste dugu nola gizon hau dijoan, bea ikusten da bizigala herritik pixkat kanpo, eta ikuste dugu nola kotxe hartu eta herrira gerturatzen dan, eta bertan baita dena nahiko arrotza zaion, betidanik erosi izan duen kafetegia ezberdina da, orain beste enpresa bat dago bertan, hitz egiten hasteako garaien beha gaztelera zaida eta harrerako neska inglesez aizaio, ez dio ulertzen, mobilakin ordaindu behar du, beak ez dauka mobilakin ordaintzeko aukera hori. Orduan, ikusten da nola dena aldatzen nahi dan, eta baita... Eta dena bere kontra dagoen, eta bere etxean arrotza edo atzerritarra sentitzen den. Bai, eta momentu baten nola daun momentu konplize bat, nun Puerto Ricoko pertsona bat, betikoa ikusten dana gerturatzen zaion, ez esaten dion, mira, compañero, esto ya lo pago yo. Eta, lasai, hemen gaude oraindik esaten dioz. Eta, hor ere, uste dut gure etxean arrotz edo atzerritar sentitze horrekin empatia handia daukagula euskaldunok, gu ere horrela sentitzen garelako maiz, eta hor nik uste konektatzen duzula, ez? Azkenean leku kolonizatu edo teknikoki, okupatu edo kulturalki okupatu batekin, eta, Puerto Rico korretatik ere badu, eta interesgarria. Eta, nik uste Puerto Ricoko musika tradizionalarekin nolabait nahasketan egin duen disko horrekin, izenburu bera mantenduz, ez dakit bat bani momentua pixkate, Debí tirar más fotos horrekin. Eta nolabait film labur bat egitere disko baten izakerari zentzua ematen diona, baina beste ikuspegi batetik, eta nire oso gauza interesgarria iruditu zait, eta gogoa daukat, goiurik eta airek ikusteko komentatzeko. Oso ondo, nik daukat pet peeve bat, inglesez esaten dena.
Pixka bat mania ematen didan gauza bat. Dala, debí tirar más fotos de cuando te tuve, hau da, zurekin negoenean argazki gehiago egin behar nituen, esaten du abestian, eta sare sozialetan bilakatu da, moda-modan dagoen audioa, perdon, jendeak erabiltzen du audio hori bere gaur egungo bikotekidearekin dituen irudi ederren bideo egiteko, eta ez dauka zentzurik. Hau da, audio horrek izan behar du, bestekit. Popular opinion. Bai, guen dela 2 hilabete hiltzitza izun, txakurraren argazkia jartzen badituzu, bai, debí tirar más fotos de cuando te tuve, zure amona edo zure aitonaren argazkiak, hiltzen tamalez hilda dagoen osabaren argazkiak edo bideoak horrekin, bai, baina orain zure bikotekidea den pertsona batekin gaur egindako bideo baten audioa izatea, debí tirar más fotos de cuando te tuve, eske salatu ingo nituzke bideo guzti horiek. Gaizki erabiltzen ari zarete Benitoren musika. Bestan popular opinion bat, norbeiti urtebetetzea zoriontzeko, arekin zure argazki bat jartzea. Totalmente unconstitutional. Zorionak potro... Bai, eta hortxe, bere potroak eta zureak, edo zure bariok eta bereak edo. Konk. Bai. Edo hilda norbait eta zu hor zaude estresak jota zure albumean bilatzen famatu hori orain dela 15 urte ikusi eta arekin argazki bat atera zenueneko argazkia Instagramera igotzeko eta jartzeko rip. I, bale, Bale. Horrekin ez dakitzu guztiz ados nagoen. Zarrati dan popular. Baina marazu 102 edo kontra, oi hori. Zer esatezu? 101 kontra. 10 minutu ditugu, lau proposamen egiteko, lehenengo egin dizuegu, debí tirar más fotos, Bad Bunnyren film labur hori ikusi, mesedez, ikusi, baina benetan, eta diskoari zentzu ematen dio, nik uste oso tematikoa den gai badela, eta badugula. Bestean popular opinion bat, zego, Jurik Machos alfa gomendatu nahi dizue. Ez zogat denbora sakon hau eztertzeko eta agian datorren astean ze gauza asko aipatu nahi ditut. Edo egunotan hartzen dugu bestela tarte bat horrentzako. Baina nik badut bate nahiko labur esplikatzeko, Oscar sarietan film labur honenaren film laburrez, dokumental labur honenaren hautagaien artean dago, orkestako emakume bakarra, edo The Only Girl of the Orchestra, uste dela ingelesez, dokumental laburra da, 35 minutu, ezain laburra, nolait esateko, eta horin O'Brienen bizitza kontatzen du, bira, hau bai da biopic bat, lehen aipatu dugula, formulan erortzen ez dena. Eskerrak badaudela. Baina uste dut hemen zentzuara hartzen da bere ilobak kontatzen duela, bere ilobak egiten du dokumentala. Da, New Yorkeko Orkesta Filarmonikeko lehenengo emakume kontrabajista. Eta iaia New Yorkeko Orkesta Filarmoniko lehenengo emakumetakoa. Eta hemen sortzen da gauzat oso interesgarria, ze berak sexismoa jasaten du, baina ez du jasaten barruen. Orkestetan sexismoa dago, hau esan beharra dago, baina momentu hartan London orkestako New York orkestako, New York Filarmoniko orkestako zuzendaria zen Noreta Leonard Bernstein handia, mundu orkestraleko izen handienetakoa izango da, eta ikaragarrizko harreman hona aukizuten, ikaragarrizko errespetuz tratatu zuen, eta hori kontatzen da, ordune, bueno, interesgarria da pixkat logikak edo hautsi egiten direla, baino aldiz, edabideen eskutik, gizartearen eskutik, sexismo handia jaso zuen O'Brienek. Eta, oso gauza ederra da, erretiratu berria da, eta pixkate, Orin O'Brien bada, beste hainbat emakume bezala, oso garai bakartietan, leheno aipatzen genuen, ezan popular opinion, 5 gizon elkartzea debekatuta egon barote zuen, pentsa, ezan musika klasikoaren errealitatean oraindik nolabaiteraino dagoen trinkotuta, eta aldatzen ari da zorionez pixkanaka, baina oso pixkanaka, Orin O'Brien horren aitzindari horietakoa da, eta sentsibilitatea handiz egineko biopika edo dokumentala da, baina benetan merezi duena. Netflixen daukazue ikusgai, gaztelerazko izenburuarekin, La única mujer en la orquesta. Hau esan da, Imanol, zurea? Gaur oso korto zabiltze, gomendatzen laburmetra. Bai. Laburmetra hori dute, bat baino gehiago gomenda ditzakezula. Claro, hori da. Beida, gaur kontan ekarri dizuet dokumental bat, dokumental luze bat, baina hori gomendatu aurretik edo hortaz hitzein aurretik, hitzen barra auket The Boy and the Hero pelikula. Dala, Hayao Miyazaki zuzendarian pelikula bat.
eta pelikula hori 2023an esnatu zen, eta 2024an esnatu zen dokumental bat, pelikula horren prozesuan atzen zeon historia, edo, egunerokotasun hori jorratzezuna. Eta oso interesgarri zaiten, ze azken baten kontatzen du zuzendari baten ahultasuna, zuzendari baten egunerokotasuna, ikuste duzu nola, momentu batzutan dagoen gogo askokin, proiektua aurre egiteko, ikuste duzu baita, eta batez marrazki biziunakin edo, kasuntan marrazki biziunakin gertatzen den bezala, prozesua oso luzea dela, eta pasatzen dituzula igual, fikzio bat grabatu beharko bazenu, baino denbora gehiago prozesu hortan, eta batzutan aurrera kasuaz, beste batzutan atzera jo behar dezu, eta nola beak baita momentu batzutan sentitzen duen zinea utziko dula eta hau izango dela bere azkeneko pelikula. Hori alde batetik iruditzen zaiten oso garrantzitsua eta oso interesgarria, eta beste alde baita nola beak zuzendari bezala, dokumentalaren zuzendari bezala, ikusten duen pertsona honen evoluzio guztiontan bilatzen du isla bat egiten nahi dan pelikula berri honekin, eta ikusten du nola bere bizitza pertsonalak daukan eragin zuzen bat beha kontatzen nahi dan pelikula horrekin. Zu pelikula ikuste duzu, The Kid and the Hero ikuste duzu, eta aparentemente ez dagoela ezer arreta, nik de hecho pelikula lehenengo ikusi nun dokumentalan aurretik, eta enun nola berezitasunik topatu, eta ertzeten iruditu metafora hundik zehonik, edo Miyazaki zuzendarian isla oso zuzen batzanik, dokumentala ikusi ondoren, bai daude gauza txiki batzuk eta detaile txiki batzuk, evidentemente ez du inungo momentutan esaten zuzenki paralelotasun hori erreala danik, baino egia da muntai aldetik zuk ikusle bezala aldezula hori ikusi, eta esate duzu, agian hau izan alda honegatik eta hau izan alda horregatik. Eta hori, bi gauza horregatik iruditzen zaiten oso interesgarria dokumentalo. Beraz, dokumentalan ondago ikusgai, Imanol? Ostra, guain ez dakit. Oso di, Imanol. Imanolek behiratzen duen bitartean, azken 4 minutua ditugu eguerdiko 12etarako, eta eire, zein azure gomendioa? We Live in Time, Vivir el Momento, zinematan, astu baino lehen. Dago haindikan, dela 20 bat egun ikusi nuen, eta hola pixkat memoria refreskatu behar izan dut, baina oantxai da TikToken Creston modan jartzen pelikula hau. Yo antes de ver Vivir el Momento, yo después, eta hor ikustia nehar batian atatzea aretotikan. Pelikula honen argumentua da, bikote bat, Almut eta Tobias, diala Florence Pugh eta Andrew Garfield honena da. Eta behaien, amodiozko historio hori eta bizitzak jartezkien oztopo horiek, spoilerrekin nahi, baina badakaola egitura nahiko arraro bat pelikula honek, flashbacketan edo bizitzako etapa ezberdinetan kokatzea, eta hori aldezu ikusi Florence Pughek badakalako hor flekillo bat etapa konkretu hortan, edo beste sose gertatzen denean horre ikustezu beste etapa ezberdin badala. Oso ondo da, egia esan oso pelikula emotiboa da, gai nahiko botoluak dazka, egia da batzutan trama batzuk ez dakala sentzu gehiagi, o nahi zuela sartu hor azpitrama moduko bat oso sentimentala eta igual ez dakala sentzu gehiagi historio principalian. Baina bai, nik usteet pelikula honena bi pertsonaia diala eta behain arteko harremana dela. Eta aktoriak oso ondo iteguela eta oso pelikula erreala eta gordina dela. Eta, gomendatzet, egia esan, gustoretza egiten, bukaerak bailagatzizu lur joda. Spoilerrik ez? Ez, spoilerrik ez, baina nik uste aldezula intuitu segertatukoan pelikula hasieratikan bukaera hortan. Eta hori, naizta jakin disfrutau itezu bidaia hori, ezta? Trailerra ikusten ari gara eta trailerrak dena kontatzen, no? Basparez ikusi. Ja, hori bai popular opinion bada, oso spoiler zaleak dira, oso spoileroak dira. Bai, badia. Baina, nik uste hemen ez dala zer berria esaten, ze hasieratik ikustea ze gertatukoan osea idan gertatzen. Eta bokeran hor dago estena bat, hola nahiko metaforikoa, eta ez dut esango zer dan, baina estena horrekin ja txikiuta gatzesa. Eta oso polita da, eta nik uste hori, aktoria diala hemen dana eramateuena, sama eramateuena film honena, eta oso polita da. Jon Lisek dio. Non ikusi behar dugu, ergatu? Zinemetan esan du. Vale.
Eta... Nerea Netflixen. Sartu naiz konfirmatzeko, baina ematen naiz dispositibo askotan hau sartuta, eta ezin dut ikusi. Googleek dio Primeen dagoela, Amazon Primeen baita. Bueno, nahi Google. The Boy and the Heron. Bai. Ez nik zaten nuen Miyazaki and the Heron. Hori da, Miyazaki and the Heron. Miyazaki and the Heron, bai. The Boy and the Heronen bueltan egindako dokumentala. Dago Netflixen. Edo ez, Primeen esaten duzu. Primeen Miyazaki and the Heron. Vale, Prime Videon daukazue, bestela Googleen bilatu, beste proposamena oraintxe egin dizuguna, zinemetan egonda We Life in Time, baina ez da egongo den, beraz plataformeta iritsi beharrean izango zarete, eta La única mujer de la orquesta, edo The Only Girl in the Orchestra, hori ere Netflixen duzue, eta Oscar sarietarako izendatuetako bat da, benetan lan ederra. Eta Jon Lizek dio, ez duzue animerik ikusten, openeinetan etortzen dira Jesukristoren spoilerrak. Openeinetan, bai. Egia da. Orokorran, orain modan dago, trailerretan dena kontatzea. Ben, zinek forumeko kide batek esan zidan, trailerrak ezin dira jarri. Zinema zaleak gara. Trailerra gaizki dago. Gaizki dago. Baina imagina trailerrat inberra, Unpopular opinion, trailerren aurka gaude. Eguneko. Oso zaila da trailerra ditia, ezer. Miyazaki and the Heron dao Netflixen, Primeen ez dao. Entzuleok, azken plot twist honekin agurtu behar dugu guk gaurko bigarren kafea, zaindu asko, Eire Maia bihar arte, Imano Laizter arte, Goiuri bihar arte, entzuleok bihar arte, eta Goiuri gor jarraitzen du bere borrokan. Bagoa, zaindu asko, aio! Keep calm and bigarren kafea.